Egunon guztioi, egunon, jaun Andreok, agintariok, eskerrak ematea dagokit beste zer baino lehen, gaurko eguna, Eusko Jaurlaritzako Lan eta Enplegu Sailak egin digun deiari erantzunez, hemen egingo dugulako elkarrekin. Euskadin inklusiorako bigarren jardunaldiak hastear daude, eta gero ere esan ibiliko garen arren hasieratik eskertu nahi dugu gaur egun osoan zehar hemen zuen ezagutza partekatzera eta sarea indartzera etorri zaretelako. Como indica la convocatoria de esta jornada, nos reunimos por segunda. Jardunaldi honen deialdiak adierazten duen bezala, gaur bigarren aldiz bildu gara formatu honetan, eta gure helburua eremu erregular bat antolatzea da, urterokoa, hori da helburua. Inklusioaren arloko euskal politikak aztertzeko eta eremu horretan erantzunkizun desberdinetatik esku hartzen duzuen eragile guztietan eragiteko, elkarrikusteko, eztabaidatzeko, hitz egiteko eta partekatzeko. Ez urteko gai gakoen inguruan. Horixe jardunaldi hauek eskaintzen diguten abagunea, eskuartean, buruan, planifikazio prozesuan are legebidean ditugun egitasmo nagusiak aletzeko eta hitza barkatzen badiazue zukutzeko ere bai, hortan dagoelako ezagutza. En esta edición vamos a centrar la mirada en los elementos básicos. Edizio honetan gizarteratzeko bosgarren Euskal Planaren, inklusiorako bosgarren Euskal Planaren oinarrizko elementuei begiratuko diegu. Gure ingurunean garatutako gizarteratze politiken plangintza esperientzia batzuk errepasatuko ditugu, eta saila bultzatuko dituen proiektu bultzatzaile batzuk ere aurkeztuko ditugu. Eta noski, gizarteratzeko eta inklusiorako zerbitzuen eta prestazioen erabiltzaileekin ere hitz egingo dugu. Dauden pertsonen beharrei buruz, egoera hauei aurrea hartzeko politika egokiei buruz, elkarrekin. Un vistazo a la agenda del día, que supongo que tendréis todos y todas. Eguneko agenda eskutan izango duzue, eguneko agenda begiratu besterik ez dago ikusteko argi eta argi, zenbat gelditzen zaigun egiteko. Beraz, iruditzen bazaizu ez dugu denbora gehiago emango hitzaurreetan, bete-betean sartuko gara jardunaldian. Idoia Mendiakubaren eskutik. Enpleguko sailburua. Mendia Anderea, nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko eta egunon guztioi, ongi etorri gizarteratzeko bigarren jardunaldi honetara. Eskubide politika aktiboa sendotzea, non legealdi honetan konpromiso sakona hartu dugun. Gaur ez dugu bakarrik abian jarri ditugun proiektu guztiz berritzaileak errepasatuko. Gaur gizarteratzeko bosgarren Euskal Planaren funtsezko elementuak ere ezagutuko ditugu. Inflexio puntu berri bat izango baita politika publikoetan, inorratzean gera ez dadin. Ziurgabetasun eta zalantza garaiak dira. Baina ondo pentsatzen badugu, duela urte batzuetatik ona izan dira batez ere pandemiatik. Eta esperientziak erakusten digu erakundeok buru belarri ekin dugunean, gizarte erakundeekin aliatu garenean, arrakastaz ateratzen jakin dugula. Esperientzia hori gogoan eduki behar dugu denbora guztian. Gaur egun, inoiz baino gehiago, segurtasun sare bat ehuntzeko konpromisua sinatu behar dugu. Inor enplegu aukeretatik, etxe bizitza duinetik, osasunerako eta hezkuntzarako eskubidetik kanpo gera ez dadin. Ez dadila desberdintasun arrakala berririk ireki eta gizarte hau hobeto josteko. Justizia sozialeko kontua da, baina era berean, herrialde inbertsioa da, gure ekonomiarentzat aurrerapenekoa. Kohesioa izango da gure gizarteak etorkizun hurbilean neurtuko diren termometroa. Eta kohesio horrek mehatxu ekonomikoak dituenean, baita politikoak ere, orain arteko eskubideak indartzeko eta zabaltzeko aliantza egiteko unea da. Eta funtsezko eskubidea da pertsona guztiak erabat gizarteratzea eta integratzea salbuespenik gabe. Horretara bideratzen ari gara, gure sailaren alegin guztiak. Son esfuerzos que hemos ido plasmando en diferentes... Alegin hauek, hainbat urratsetan gauzatu ditugu. Legegintzaldi honen bukaeran bosgarren inklusiorako Euskal Plana
martxan jarriko dugu. Eta honi esker, 2 urte barru ez, datozen 10 urteotarako beharko ditugun esparruak, lan esparruak ezarriko ditugu. Lanerako eta hezkuntzarako aukera libreak eskaini nahi dizkigu mundu guztiari. Ez dugu inorratzean utzi nahi. Proiektu hau oso ambizio handikoa da. Ez dugu hori ezkutatuko. Hasieratik jakin dugu legegintzaldiaren hasieratik. Baina lan eta enplegu sail osoa buru belarri sartu gara lan horretan. Eta ez dugu arreta hortik kendu inoiz. Naiz eta pandemiaren krisitik gaizki aterako ginela batzuk esaten bazuten ere, Ukrainiako gerra ezagutu dugu, eta gero enplegu datu txarrak ere ezagutu ditugu tarteka. Beraz, bukaeran konturatzen gara urgentziak kudeatzeko gai garela eta eskura ditugun erremintak eta lanabesak eraldatzeko gai ere bagarela. Hasteko, 10 urterako euskal enplegu estrategia garatu genuen, politika publikoetarako bultzatzaile gisa kalitatezko enplegua garatu nahi dugulako. Eta hor, besteak beste, gizarte inklusioaz hitz egin behar dugu. Izan ere, gizarte bazterketa gainditzea, funtsezko lana da gizarte batean. Soldatak duinak izan behar dira, bazterketa eragotzi behar dugu. Eta soldatak inklusiboak izan behar dira. Ez da inklusiorako elementu bakarra, baina benetan oso elementu garrantzitsua dira soldatak. Eta bia puntu horretatik hasita, enpleguaren alorrean beste eraikin bat eraikitzen hasi gara, nolabait esateko. Eta hor Euskadik lege bat izango du aurrera begira. Eta hor jasoko dira lehen aldiz Espainian kalitatezko lan bat edukitzeko eskubidea, lehen aldiz jasoko da Espainian. Hor ez gaude eskubideak indartzeko bakarrik, baizik eta haiek zabaltzeko ere bai. Ez dugu babes ona bakarrik nahi, lana bilatzeko zailtasunak dituztenentzako, baizik eta aukera berdintasuna nahi dugu, trebakuntza ordaindu dezatenentzat eta ezin dutenentzat. Eta hor gizartea eta enplegua bateratu nahi ditugu, jende horri eskaini nahi diogu enplegu duin bat. Eta jardunaldi honetan, zer nolako ekimenak martxan jarri ditugun, entzungo dugu lege hori atera horretik. Eta parlamentuak, legebiltzarrak, bere azken onarpena eman behar dio horri, bere ekarpenak egin behar ditu, eta hor, lege hori oso zorrotz landu dugu, parte hartzea oso handia izan da, eta iritzi guztiak entzun ditugu. Eta egin diren, ekarpen, gehienak jaso egin ditugu lege proiektu horretan. Gainera, zuek ere, menzaudetenok, prozesu horretan parte hartu duzue etengabe, eta legearen zabaltze prozesu horretan ere parte hartuko duzuek. Ez gara konformatu eredu errazago eta agilago bat eraikitzearekin, pero izan ere, pertsona guztiek dute errentarako eskubidea aitortuta, baina horrez gain, sistema oso bat antolatu dugu, inklusiorako palanka izan dadin. Horregatik, seguru gaude, legebiltzarreko taldeek bat egingo dutela, 3. sektorearekin lortu dugun adostasun horrekin. Ez dago errezeta magikorik, mehatxu guztien gandik babestuko gaituztenik, baina gutxienez, segurtasun babes eta sare indartsuago bat eraikitzea lortu dugu. Hartara, gure gizarteko inor baztertua geratu ez dadin, eta gizartera berriz ere, eta lanera berriz ere sartzeko aukera mundu guztiak izan dezan. Hori oso ondo dakigu, proiektuak egokituz joan gara, gerora sendotuko dira, legea onartzen denean. Duela 2 hilabete, udako ikastaro bat antolatu genuen Euskal Herriko Unibertsitatearekin, eta han, partekatu genituen errenta bermatzeko datoz eurrengo legeko hainbat eta hainbat elementu. Hori, Europako erreferentziaren arabera egin dugu. Beste autonomia erkidego batzuekin eta Pirineo Atlantikotako gure bizilagunekin konparatu gaitezke. Gure sailak ez du konparaziorik nahi. Nahi duena da, esperientziak partekatu, baina hori bai. Gure abia puntua den eredu hori da herrialde gisa egin dugun inbertsioetik onena. Autogobernua jarri dugu gizarte kohesioaren zerbitzura. Datuen arabera, diru-sarrerak bermatzeko errentak pobrezia realeko tasak murriztu ditu. Baina, hartzaileen erdiak ez du lortzen hortik egoera horretatik ateratzea. Eta egoera horretan daudenen herenak
ez du lortzen prestazioa eskuratzea. Ez dituztelako horretarako irizpideak betetzen edo beste arrazoi batzuegatik, beraz, txanpon beraren bi aurpegi dira. Eta hori irakurri nahi izan dugu, hori zuzendu ahal izateko. Eta funtzionatzen dutungo ezak eraginkorragoak izan daitezen, eta sistema funtzionatzen ez duten gauzetan hobetu dezagun. Baina, harago, joan da, Euskadin, pobrezia tasa bajuenak ditugu, baina egia da, pobrezia tasa horiek handitu egin direla. Eta ez da aberats eta pobreen arteko arrakalaren handitze bat, baizik eta biztanlego osoaren datuak txartu dira. Ongi joan zaien horiek asko betu dute beren egoerak, baina gauza bera gertatu da gaizki joan zaienekin asko txartu zaie egoera. Hori zuzendu egin behar dugu, lege berriekin. Horregatik proiektu berritzaileak aurreratuz joan gara, hementxe azaldu dugun bezala, eta azalduko dugun bezala. Ahalik eta azkarren, bazterketa egoeratik erreskatatzeko horren beharra duten pertsona horiek guztiak. Ez dugu autokonplazentziarik erabiliko geure burua ezkutatzeko, hori ez dugu arrelakorik egingo inklusiorako 5. Euskal Plana idazterako orduan. Eta marko estrategiko parte hartzaile bat baliatuko dugu horretarako. Plan honen bitartez zerbitzuetan zentratutako sistema batetik pasatu nahi dugu pertsonetan zentratutako sistema batera. Eta gobernua da hor liderra, baina sail desberdinak daude implikatuta, foru aldundiak, udalak, 3. sektorea, eta horri esker aldaketa handiak sartu nahi ditugu ekintzen segimenduan eta ekintzen garapenean. Planak 5 urtetarako indarraldia izango du, hor 2 garai operatibo egongo dira, bakoitzak 2 urteko indarraldia izango du. Eta beraz, gobernuko sailek egiten dutenaz aparte, foru aldundiek ere gauzak egingo dituzte, udalek ere bai, eta hor, plan traktoreak egon dira, sektoreen artekoak, garai bakoitzerako, eta hor zehaztuko da finantzaketa zein izango den. Aurreratzen dizuet, urrengo aurrekontuetan, gure sailari dagokionez, lehen dotazio bat egongo da, 1 milioi bat eurokoa, gehi lanbideko beste 2 milioi euro. Finantzatzeko, hainbat proiektu esperimental, akonpainamendua landuko dutenak, ibilbide mixtoetan. Beraz, hor, begirada zeharkako bat jartzen dugu beti martxan gure sailetan, baina dinamismo gehiago bultzatu nahi dugu. Malguagoak izan nahi dugu eta bizkorragoak, agilagoak izan nahi dugu, etengabe aldatzen ari diren gizartearen beharrai erantzuteko. Eta etengabeko ebaluaziorako behatoki bat erantzin edo sortu nahi dugu, iruditzen zaigu oso erabilgarri izango dela sistemako eragile guztientzat. Eta zehaztapenak emango ditugu horko jardunalduan, baina 2 kontu erantzin nahi ditut, funtsezkoak iruditzen zaizkit, gaur hemen erakutsiko dugun mapa honen erdian, alde batetik. Ezagutuko ditugu aurrekaririk ez duen esperientzia baten ondorioak zein izan diren. Europako pobreziaren aurkako sareak eskatu zigun zerbitzu ematen diegun pertsona horiei entzuteko. Ez haien ordezkariei, ez haien erakunde sozialei, baizik eta pertsona haiei entzun behar geniela. Hau da, zailtasunak dituzten pertsonei, ahotsik ez duten pertsonei. Badugu esperientzia, 3 hamarkadetan zehar, sistema etengabe eraikuntzan eta hobekuntzan egon da, baina orain arte ez genuen esperientzia hau martxan jarri, eta guk erronka horri baietza eman genion. Izan ere, nire sailak ez du beldurrik, kritiken beldurrik, kontrara, iruditzen zaigu entzute aktiboa bete behar publiko etengabeko bat izan behar dela, eta entzute hori ez da eskubide bat, baizik eta horri esker gure erabiltzaileek bueltatzen digute beren begira da, esaten digute zer nolako zailtasuna dituzte, nola ulertu ditzakegun hobetu, nola ulertarazi dezaketen hobeto beren burua prozesu bakoitzean, eta horra pirilean topaketa bat izan genuen. Gaur ezagutuko dugu zer nolako emaitza duen prozesu horrek. Baina dagoeneko horrez aparte, irakurketa errazeko hainbat prozedura jarri ditugu martxan, prozedurak errasteko eta inorrez baztertzeko. Gaur egun, pertsona horiek jasotzen dituzten komunikazioak errazagoak dira, eta aurreratzen dizuet. Hurrengo urtean, partida espezifiko bat jarriko dugu, 900.000 eurokoa, sistemako irisgarritasuna hobetzeko. Baina, lanbideko bulegoetan, zerbitzu publiko hori ematen duten pertsonen laguntza edo kolaborazio aktibo bat gertatzen ari da. Izan ere, eraldaketa
prozesu sakon batera egokitzen ari dira, eta lege berrietarako prestatzen ari dira, implikatzen ari dira proiektu berritzaileetan, eta transferentzia berri baterako prestatzen ari dira azken batean. Izan ere, inolako zaratarik gabe, diru-sarrerak bermatzeko errenta, eta diru-sarreran gainerako laguntzak, barneratu dituzte sistema osoan inolako arazorik gabe, eta bi prestazio modu paraleloan tramitatzen dituzte. Lanbideko langilei esker leihatila bakarra posible izan da, gure sailak hori proposatu zuen hasieratik, izan ere, zerbitzu publikoetan denek eskatzen zuten aldaketa bat zen, hau behar berrezkoa zen. Eskerrik asko esan nahi diet langile hauei. Eta eskerrak baita ere jardunaldi honekin bat egin duzuen guztioi, eta aurrez aurre ditugun erronka zail horietan eta gure sailetan parte hartzen duzuen pertsona guzti hori. Nik seguru nago, denon artean, segurtasun sare hau zabaltzen eta sendotzen ari garela. Eta hortxe, dago personen babesa eta personen inklusio azken batean, ez da? Horregatik da, horren garrantzitsua gaurko jardunaldia. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko, Mendia Anderea. Eta eskerrak alaber, berak aipatu duen bezala, zuzentzen duen sailean eta lantaldeetan gaurko jardunaldia aurrera ateratzeko lan egin duzuen guztioi, badakigu ez dela bat ere erraza izan, eta izango dugu jarraian, zuek egindako lanaren probetxua ere gozatzeko aukera. Vamos a dar comienzo a la primera mesa de conversación. Hasteko lehen elkarrizketa mailari hasiera emango diogu, berehala igoko dira holtzara parte hartzaileak, eta bitartean, ohar pare bat emango dizkizuet denboraren antolaketari buruz. Gaurko agenda benetan oso bete-betea dago, oso zorrotza da gure gaurko programa, eta nik tamalez niri dagokit gaur ziurtatzea ez garela asko desbideratzen, ezta? Saiatuko naiz hori leun egiten, alik eta modu suabenean egingo dut hori. Baina espero dut eta eskertuko dizuet izlari guztiei bazuen ulermena eta denborari egokitzea. Gaur izango dugun eztabaida bakoitzak, eztabaida mailetan antolatuko ditugu, ikusten duzuen bezala hasi gara lehena antolatzen, eta eztabaida mahai bakoitzaren bukaeran 10 minutu utziko dugu entzulegoak parte hartzeko. Eskuak altxatu horretarako mikroa eramango dizuegu eta eskatzen dizuegu noski galderak eta hitzartzeak hor ongi egokitzea daukazuen denborara. Zuek goazen harira, galdera nagusi baten inguruan programan ikus dezakezuen bezala. Ze oinarriren gainean artikulatu pobreziaren eta bazterketaren aurkako politikak. Horixe lehen mahai ingururako prestatu dugun izenburua eta mamia. Va a coordinar, a dirigir esta mesa de conversación Mabel Cenizo. Mahai honetan gidari lanak egingo ditu Mabel Cenizok. Mabel Cenizo gizarte lankilea da, Caritas Gipuzkoa gizarte bazterketaren arloan 25 urte baino gehiagoko esperientzia du. Azken 5 urteetan komunikazio eta voluntario arloa koordinatzen ditu. Batez ere hijito komunitateko emakumeekin lan egiten du. Esaten du gizarte realitateetan murgiltzetik politika publikoekin lotzera eta hor parte hartzera pauso bat besterik ez dagoela. Eta esaten digu bere aurkezpenetan, esan ohi digu ama dela, Mabelek. Eta guk asko eskartzen dugu berak hori horrela esatea, izan ere, gu munduarekin nondik konektatzen garen ikusaraztea oso garrantzitsua da. Eta ama izate hori baldintza bat da, bazter bat da gaur egun, hala izaten jarraitzen du, eta bazter horretan emakume asko gaude. Eta bazter hori erdigunean jarri nahiko genuke. Eskerrik asko eta aurrera, Mabel. Egunon, eskerrik asko, Pilar, zure aurkezpena. Mahai inguru hau hasiko dugu, hasteko lan eta enplegu sailari eskerrak emango dizkiogu. Bigarren jardunaldi hauek antolatzeagatik. Hasteko, bestalde, mahai honetan ditudan kide hauei eskerrak eman nahi dizkiet. Raúl, Borja, Lucia, egun ondenoi. Eta ongi etorriak izan zaiteztela, topaketa honetara. Hemen mahai gainean badugu galdera bat, Pilarrek esan digun bezala, jardunaldi honetako lehen galdera da.
Hau da, zer oinarriren gainean artikulatu behar ditugu pobrezia eta esklusio bazterketaren aurkako politikak. Bakoitzak 10 minutu ingurutan, zuen esperientziatik, zuren ezagutzatik, proposatzen dizuet galdera horri erantzutea. Hasteko Borjari entzungo diogu, hementxe ondoan dut, bera da Urrutiko Hezkuntzarako Unibertsitate Nazionaleko irakaslea. Eta hor, badago, desberdintasunaren inguruko begirada egiturazko bat, eta horren arabera galderari erantzutea eskatuko diogu. Bestela, gainerakoan dugu hemen Raul Flores, Foesa Fundaziokoa, Caritasekoa, eta galdetuko diogu zer nolako realitateak ezagutzen dituen fundazio horren bitartez. Eta azkenik, mai honi itxiera emateko Lucia Martínez entzungo diogu, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea dugu, eta zerbitzu sozial eta inklusiorako politiken aditu da, eta bere proposamenak entzungo ditugu. Lehen esposizio horren, azalpen horren ondoren, entzulegoari hitza emango diogu, hementxe zaudeten hoi, eta zuen ekarpenak ere ekarriko ditugu gurera, ordu bete dugu guztira, eta beraz, denbora mugatua dugu, eta guztion artean parte hartu behar dugu. Borja, aurrera? Zurea deitza. Pues muchísimas gracias por la invitación. Eskerrik asko gonbidapenarengatik. Tira, 10 minutu besterik ez ditugu, beraz mamira noa zuzenean. Nire ikuspegitik desberdintasuna hitz egin behar badugu eta horixe eskatu zian Mabelek gonbidapena egin zuenean, honi heldu nahi badiogu, nire iritziz galdera bati erantzu behar ditugu. Une den, filosofia politikoari buruzko ikastaroa egiten dugu, baina ez kezkatu, ez ezazue ies egin ez dugulako hitz egingo filosofia politikoaz. Baina gustatuko litzaidake galdera bati ez, 3 erantzutea. Bat, non? Hau da, justizia distributibo sozialak bilatzen badu banatzea, non banatu behar dugu? Eskala globalean da, edo nazionalean, edo eskualdekoan. Horrengo galdera litzateke nola egiten den hau. Non egiten dugu, eta hori argituta nola egingo dugu. Ez dugu zertan, berdin banatu behar. 3 printzipio daude, oso ariri onak izan daitezkenak. Nahikotasunaren printzipioa, bakoitzari nahikoa eman behar diogu, eta ez guztiei berdin, eta baliabide batzuekin hori egiten dugu, osasungintzan adibidez, ez diegu denei berdin ematen, larri daudenei gehiago ematen diegu, osasuntxua denoi ez digute ezer ematen, eta inork ez du pentsatzen hori bidegabea denik. Osasungintzan, mendebaldeko gizartek egiten duguna da, pertsonek behar duten arreta eman. Ez berdina, ez duelako zentzurik, ez da? Osasuntxu dagoen bati edo gaixo dagoen bati gauza bera ematea. Bestetik, berdintasunik ez dagoenean lehentasun bat izan beharko litzateke, ez da? Hori egiten dugu gizarte zerbitzuetan edo baliabide ekonomikoei dagokienez lehentasunez ematen diegu behar handiagoa duten horiei. Nahikoa edo nahikoa baino gehiago dugu noi, ez lukelako zentzurik guri emateak, ez da? Eta 3. da, berdintasun printzipioa. Eta da, berdina ematea pertsona batzuei. Hori egiten dugu adibidez, eskubide politikoen eremuan denek dute, beren gobernuetan, eragina izateko aukera berbera, ulertzen dugulako pertsona guztiak dugula duintasun berbera, edo gaitasun berbera, gure gobernuek hartzen dituzten erabakietan eragina izateko. Bere zertaz ari gara, osasun baliabidez, baliabide politikoez, baliabide ekonomikoez, gizarteak oroar ulertzen du 3 printzipio horiek ditugula, banaketa hori egiteko. Eta horretaz ari gara ere, justizia soziala ari garenean. Eta arreta jarriko dut orain bai gizarte zerbitzuetan, hori buruz ari garelako gaur. Ulertzen dugu, badaudela printzipio igualitario batzuk, berdintasunezko batzuk, baina badaude 2 argumentu batereko berdintasunik gabe egiten diren banaketak egitera eramaten gaituztenak. Baliabide ekonomikoen kasuan pertsona batzuei asko ematea edo batez ematea ez da bat ere bidezkoa, ez da pertsona batzuek gehiago
behar dutelako. Eta 70ko, 80ko hamarkadatik aurrera, justizia soziala meritokratikoa izan da. Gehiago merezi dutenek, ahalegin handiagoa egin dutelako, lanpostuan, edo unibertsitatean, edo ikastetxean, horiek merezi dute gehien abiapuntua edozein dela ere. Bai? Eta besteek, esango lukete batira, gainera, gehien behar duenari gehiago edo berdin emateak ondorio negatiboak izan ditzateke. Eta hori batez ere, aipatzen zen gerra hotzaren garaian igualitarismo sovietiko hori ulertzen zen etzela ona. Guzti gutxi gora bera berdintasunez ematea, ulertzen zuten eragile ekonomikoei etziela mesede egiten, ez da? Berdin dio zer egiten duzun, berdin jaso duzulako. Badago txiste errusiar bat, beti kontatzen dena, errusiarra da, beraz kontuz. Bineta bat da, eta ikusten da torloju erraldoi bat. Tonaka pixatzen dituena, eta goien jartzen du. Hementxe duzue torlojuen urteko produkzioa, ez du inolako zentzurik, ez duelako zertarako balio, ez dago zen non sartu. Eta txistea zen batira batzuek egiten dutela lan egiten dutenaren plantak eta besteek ordaintzen dutenarena, ez da? Eta saiatuko naiz orain azaltzen horiek eraginkortasunaren ikuspegitik eta ikuspegi moraletik. Soziologian, zientzia politikoan, ekonomian, literatura asko ikusi dugu, eta horretan ikusten dugu, desberdintasun handia dutenek okerrago egiten dutela neur daitezkeen iten batzuen. Tienden a tener mucha más gente en cárceles. Las sociedades fuertemente desiguales tienden... Desberdintasun handia duten gizarteetan gehiagotan gertatzen dira, neraben arteko haurdunaldiak, nahi ez direna, kohesio sozial txikia dut. Se distancian los unos de los otros. Tienden a tener problemas. Jendea auzoetan elkarrengandik ulurtzen da, segurtasun arazoak egoten dira, gaur egun gozoiek neurgarriak dira. Eta ikusten dugu, desberdintasun handiagoa dagoen gizartean indize hori guztiak okerragoak izaten direla. Adibidez gehiago inbertitzen da, segurtasunean, beldur direlako lapurtuko dietenaren beldur, berein bizitza babestu nahi dute oroar, segurtasunean gastu handia egiten da. Beste batzuetan berriz, guztiz inproduktiboa da gastu hori. Azken urteotan, ikusten ari ginen, oso berdinak edo berdintasun handia zuten gizarteetan, ekonomikoki ez zirela efizienteak, baina gaur egun literatura askok erakusten dutela gizarte batzuetan lortu dituztela eraginkortasun maila nahiko onak, adibidez herrialde eskandinaviarretan, ez da? Ez Errusiako eredu sovietikoan. Beraz, bertan ongi uztartzen dituzte bi alderdi horiek. Eta gero, 4 minutu ditut, saiatuko naiz 4 minututan sartzen. Badaude argudio moral batzuk berdintasunaren aurka, eta interesatzen zait. Hain gaizki dago jendeak, esaten dutenez, zeo zer egingo zuen, hori ondorioztatzen da pixka bat modu ez sofistikatu batean azaltzearren. Justizia meritokratikoak hori du atzean. Justizia meritokratikoak badu berdintasuna abia puntuan, baina hortik aurrera laissez-faire sartzen da. Hau da, jartzen dugu abia puntua, eta hor daude 18-25 urteak, egia delako, ez dela zure ardura zer familietan jaiotzen zaren, beraz hor abia puntua ulertzen dugu berbera dela. Lehenengo pertsentilean 1989 jaio izanan neutralizatzen saiatzen gara. Eta hortik aurrera, pertsonen merituengatik iristen gara lehenago batzuk edo beranduago beste batzuk.
Eta hori da zer nolako ahalegina egiten duzun ikastetxean eta gero zure lanpostuan. Eta ulertzen dugu hori justua dela. Justua dela, ahalegin mailaren arabera, emaitza desberdinak lortzea. Baina, igualitario batentzat hori onartzea, igualitarismo politikoan sinesten duenarentzat hori esatea, tira, 18tik aurrera dena laissez-faire izatea, hori neoliberala da, ez? Zergatik sinesten dut horrelako justizia batean, benetan pentsatzen baduzu nahiko kontraintuitiboa da. Eta gainera, justizia meritokratiko batean sinesten badugu, pentsatu beharko genuke ea hori badatorren gure barneko printzipioekin. Berdintasun printzipio erabili nahi badugu. Tenemos muchísima investigación reciente que... Gero, gainera, evidentziak ere erakusten digu, meritokrazia berez mito bat dela, eta maituko dut. Gure bizitza osoan zehar, gure abia puntua, giro soziokulturala, liburutegietan dauden liburuak, gurasoengandik jasotzen dugun babesa, ez lehenengo 14 urteetan, baizik eta lehenengo 40 urteetan, erabakigarria da 50 urte, 60 urte betetzen ditugunean, non gauden, horren araberakoa izango delako inandi batean. Eta maituko dut. Iruditzen zait ikuspegi bikoitz horretatik, ondorioak eta printzipio moralak aintzat hartuta, gizarte desberdina dituzten gizarteak badituzte ideia batzuk nire ustez alde batera utzi behar ditugunak eta igualitarismoa ondori dagokienez eta balio moralei dagokienez esango nuke badela ideia politiko sendoena eta oinarri moral eta ekonomiko onenak dituena justizia distributiboa antolatzeko gizarte batean. Eskerrik asko. En tu turno, además, viene bien este hilo que ha abierto Borja, porque... Raúl, zure txanda, gainera oso ongi datorkizu, ez da? Borjak ireki duen ari hau, ez da? Gogoratzen dut, zer lerro jarraitzen dituzun belaunarteko pobreziari dagokionez, beraz, aurrera. Eskerrik asko aukera eman diguzuelako Foesa eta Caritasen ikuspegia partekatzeko eta eskerrik asko Borjari nik aipatu nahi nituen ideia askori bide eman dielako. Irudi batzuk ekarri ditut nire ideiak pixka bat azpimarratzeko. Zer oinarri erabiliko ditugu pobrezia eta esklusioa egituratzeko 10 puntu. Aipatu nahiko nituzke, nahiko modu harin, baina interesgarrian, gero eztabaida piztu ahal izateko. Horretara etorri garelako. Pobreziaren eta esklusioaren aurkako politika garatzeko orduan, pobrezia pixka bat gogotik kendu behar dugu, edo ez dugu zertan horretan oinarritu. Bilatu behar dugulako, bizi baldintzetan, hainbat dimentsio daudela. Ez da soilik enplegua, ez da soilik gabezia ekonomikoa. Badago ere, etxe bizitza, osasungintza, parte hartze zibiko eta politikoa, eta baita ere bestelako gai arrazionalak. Politikak behar ditugu pobreziaren eta esklusio sozialaren aurka, bi irudi hauei erreparatuko dien politika bat behar dugu. Pobrezia ekonomikorik gabekoa eta gizarte esklusiorik gabekoa den gizarte bat lortzeko. Bigarrenik kontuan izan behar dugu inklusio soziala ez dela erraz lortzen. Milioika pertsona honela dabiltza pobreziatik ateratzen saiatzen direnean. Egitura sozial bat, baldintzatzaile batzuk, irudi sozial batzuk daude. Eta horrek zaildu egiten die eskaileretan gora egitea. Eta ez da soilik hori, baizik eta eskailera kontrako martxan dijoaztela. Eskailerak ez die errazten pobreziatik, esklusiotik ateratzeko bidea. Zaildu edo oztopatu egiten die.
askotan badaude posizionamendu etiko eta moral batzuk balasta gisa funtzionatzen dutenak, gizarte esklusiotik ateratzen saiatzen ari direnei dagokienez. Garrantzitsua litzateke, pobreziaren eta gizarte bazterkeriaren aurka ditugun politiken inguruan hausnarketa bat egitea. Askotan enplegua ulertzen da irtenbide gisa. Ni Borja baino polaitagoa naiz, baina nire ustez ez da ideia hau birpentsatu beharko genukena, baizik eta abolitu egin beharko genukeela. Badagoelako behar adina demostrazio empiriko ulertzeko gaur egun lana edukitza edo ez dela elementu erabakigarri bat pobreziatik ateratzeko. Gakoa da lanpostu on bat izatea. Gizarte inklusiorako egia da, enpleguaren adarra beharrezkoa dela. Baina, gizarte inklusiorako politikak ezin dira soilik edo nagusiki enpleguan oinarritu. Besteak beste, erabateko enplegua oraindik ezin delako lortu. Ez estatuan, ez gure eskualdean, ez autonomia erkidegoan. Eta, egia da, enpleguak baldintzatu egiten duela familien ongizatea. Eta gaur egun, 117.000 familia daude laneko ezegonkortasun egoera larri batean. Eta horrela, ezin dute eduki behar adina integratzailea den diru-sarrera bat ez da harremanetarako oinarri bat. Eta badaukagu gizarte babeserako sistema oso aurreratua Euskadin, baina oraindik ere 36.000 familia detektatu ditugu. 36.000 familia diru-sarrera egonkorrik gabe. Ez dituzte lortzen ez enplegutik, ez laguntzetatik. Beraz, hau guztia berrikusi egin behar dugu. Enpleguak, gaur egun dituen piezekin, ez du irtenbide on bat osatzen. Eta kontuan izan behar dugu, inklusio sozialerako politikek pertsona guztien berdintasuna eta duintasuna kontuan hartu beharko luketela. Beharrezkoa da, adibidez, etxe bizitzaren putzu amaigabe horretan behingoz esku hartzea. Euskadin, 113.000 familia pobrezia egoeran geratzen dira, alokairua edo hipoteka ordaindu dutenean. Eta gainerako hilabetean pobrezia egoeran bizitzen dira. Gutxieneko errentekin, bizi diren askok edo diru laguntza jasotzen dituzten askok. Naiz eta igoerak egin, oinarrizko soldatan eta abar pobrezia egoeran bizitzen dira. Beraz, benetan bermatu beharko genuke, batetik etxe bizitzetarako sarbidea izatea, baina bestetik ere arautu egin beharko genuke etxe bizitzen merkatu hau. Eta noski, diru-sarrerez ari gara, baina aipagarriak dira ere eta heldu beharko genieke etxe bizitzak egokiak izateari eta seguruak izateari. Inklusio politikek arreparatu beharko liokete ez soilik pobrezia ekonomikoari, baizik eta baita beste egoera batzuei buruz. Adibidez, bakardadeari, isolamenduari. Euskadin 45.000 pertsona daude bakarrik, eta gaixo egon daitezke edo zailtasun ekonomikoetan. Pandemiak eragindako krisialdiaren ondorioz honek gora egin du. Eta Euskadin gainera behera egin du laguntzak jasotzen dituzten etxe bizitzak. Egoera honek okerrera egin du, ia erdira jaitsi delako. Eta honek erakusten digu beharrezkoa dela komunitateak indartzea. Inklusioa ez delako lortzen soilik administrazioen bitartez, hirugarren sektoreko erakundeen bitartez. Komunitate aktibo bat behar dugu, gune sozial aktibo bat, gizarte inklusio hori lortu ahal izateko.
Seigarrenez, garrantzitsua da gizarteko solairu guztiei erreparatzea. Desberdintasunak gora egin du azken urteetan. Estimazioen arabera, beheko solairuek 3% diru sarrera edo errenta txikiagoa dituzte, goikoek berriz hobetu egin dituzte. Eta gertatzen dena da, desberdintasunak oztopatu egiten dituela, irtenbide errealak, aukera errealak murriztu egiten ditu. Beraz, ez da bermatzen berdintasun bat biztanle guztientzat. Eta horrek oztopatu egiten du mugikortasun soziala. Eta mugitu egiten du belaunaldien arteko pobreziaren transmisioaz harago Mabelek aipatu bezala, ezta? Oso azkarra aipatuko dut. Garrantzitsua dela, gertutik ikustea zer nolako bilakaera duen pobrezia, gizarte inklusioak eskualde honetan. Integrazioak gora egin du edo mantendu egin da, baina esklusio larria oso modu kezkagarrian igo da. Hor ikusten zenituzten 2008 eta 2021 bitarteko bilakaeraren datuak. Garrantzitsuena hauxe. 5 bider handiagoa da kanporatutako gizarte deritzon hori. Integrazio handienetik esklusio larrienetarako barem hori dugu hemen, eta ikusten dugu zer nolako hazkundea izan duen arazo gehien dituen segmentu horrek. 8. eta amaitze aldera, garrantzitsua da ikustea zer garrantzitsua den pobrezia eta esklusio egoera bizitzen dituzten pertsonei arreta eskaintzea. Emakumeen artean maizago ikusten da, eta larria da guztiz bidegabea delako, guztiz defizientea politiken kudeaketari dagokionez. Oso kudeaketa eskasa egiten ari gara. Generoari dagokionez, ikus ditzakegu emakume gehiago, baina garrantzitsua da ere nazionalitatea. Ikusten ari gara, atzerritarrek badituztela esklusio sozialeko egoerak maizago. Bertakoek baino 5 bider handiagoa da pobrezia edo gizarte esklusio egoeran izatea. Adingabeak dituzten etxeetan ere 2 edo 3 bider handiagoa da gizarte esklusioko egoeran erortzeko arriskua. Beraz, oraindik ere hor badugu lana egiteko, eta bada oso interesgarria, adibidez, haurrak hazteko eman ditzakegun laguntzen posibilitateak aztertzea. Benetan berdintasun aukera bat edo aukera berdintasun bat bermatu nahi badugu. Eta 9. ideia bat aipatu nahiko nuke. Baztertutako pertsonen ahaleginari balioa ematea. 30 segundu eta amaituko dut. Pobrezia egoera batean, bazterkeria egoera batean dagoen pertsona bati hitz egiten diogunean, ezin dugu kontuan hartu edo ezin dugu ulertu merezi duten ala ez. Ona diren ala gaiztoa diren, bidea jarraitzen duten ala ez. Badaudelako eskubide batzuk, eskubide sozial batzuk, merezimenduetatik kanpo egon behar direnak. Horrez gain, garrantzitsua da ere barneratzea ezin ditugula pertsona pobreak, baztertutakoak errudun egin. Baldin badaude demagun zerbitzu batean janariaren zain edo beraien laguntzaren zain. Eta gogoan izan behar dugu, gainera, modu aktiboan egoten direla 10-tik 7 eta 8 gehienak ari dira lan bila, ari dira ikasten, ari dira bideak zorrotz betetzen, administrazioetatik proposatutakoak. Beraz, oso garrantzitsua da politika hauek antolatzen ditugunean,
ongi balioestea baztertutako pertsonek egiten dituzten ahaleginak. Erruduntasun horiek eta susmagarritasun horiek alde batera uztea. Gutxieneko diru sarrerak edo diru sarrera bermatzeko laguntzak eskatzen baditu, ez dugu zertan beti susmatu ez dutela, benetan beharrik zer gertatzen da, hor administrazio izapideetan, ez zegoela ongi ezarrita, batek merezi zuen, ala ez, eta horren ondorioz pertsona askok inolako laguntzarik gabe bizi izan dute azken krisialdi larri hau. Garrantzitsua da, ondasun komun baterantz lan egitea bazterkeriari aurre egiteko. Eta zuk nola ikusten duzu, Lucia? Zer nolako erantzuna eman diezaiekegu egoera hauei? Desde el punto de vista de los servicios sociales, Gizarte zerbitzuen ikuspegitik, hasteko aitortu nahiko nuke zer egin duten inklusio politiketan gizarte zerbitzuek. Eta 3 zatitan artikulatuko dut. Batetik, gizarte zerbitzuetan badago ezagutzan metatu bat, hainbat urteko esku hartzen ondorioz egiten dena. Hori funtsezkoa da inklusio politikak ongi planifikatzeko. Eta funtsezkoak dira ere gizarte zerbitzuak inklusio politikak diseinatzeko orduan politika hauek aplikatzen dituztenak direlako eta zentzu horretan badakite zer funtzionatzen duen eta zer ez. Garrantzitsua da, beraz kontuan izatea pertsona hauek guztiak diseinu fasean gainera, lanerako metodologiari dagokionez, zainukigarria ez den zati horri dagokionez, badaude metodologia batzuk, badaude modu batzuk, badirena benetan inpaktu bat izan dezaktena politiketatik kanpo. Baina erronka gako bati aurre egin behar diogu. Eta bada, koordinazioa eta konpromisoa gure lurraldeko eragile guztien aldetik. Ingurune inklusiboak eraikitzeko. Hor dago gakoa. Nola, eraiki ditzakegu ingurune inklusiboak. Ez badugu ingurune inklusiborik beste ezerk ez du funtzionatzeko. Eta hori oso ongi dakigu gizarte zerbitzuetatik. Bestela, esku hartzek ez dutelako arrakastarik izango politika jarraitu arren. Eta onartu nahiko nuke batetik desabantaila bat dagoela. Aipatu ditugu desberdintasunak, aipatu ditugu Raulek aipatutako datu horiek guztiak, eta badaukagu abantaila bat batetik ezagutza, badakigu bazterkeria eta pobrezia egoeran dagoen pertsona bat ez dela pasiboa, normalean ez dutela nahi mendetasun egoera batean bizi, ez dute prestazioen mende bizi nahi, eta badira benetan pertsona oso aktiboak. Eta askotan gertatzen zaiena da, aukeren ateak itxita aurkitzen dituztela. Eta gai izan bargara hori gure gizarteari kontatzeko. Administrazio publikoek gainera ideia hori transmititzen jakin behar dute ere. Eta hedabideak ere noski inklusio planetan sartu beharko genituzke ideiaren berri izan dezaten eta nolabait gai izan daitezen, azaltzeko zer egiten ari garen, eta batez ere modu zehatz batean edo modu egoki batean edatzen dutena beraien edabideetan. Garrantzitsua da ere, daukagun ezagutza, edatzea, eta pedagogia soziala egitea. Badago beste hildo bat, gakoa iruditzen zaidana ingurune inklusiboak eraikitzeko. Eta da, onartzea badirela neurri eraginkorrak. Bai politikak, bai esku hartzak eta bai prestazioak. Pentsatzen dut hemen ados egongo garela politikak eta prestazioak
oinarrezkoa dira, gako bat dira, baina hemen gaudeno jakin arren gai izan behar gara kanpoan hori ongi azaltzeko. Jendeari kontatzeko, hain zuzen ere, politika horien gako bat badelako, gizarte guztia begi honez ikustea, gizarteak zilegintasun bat ematea politika hori, eta osartzen dira ere, noski, zerga, diru bilketa, eta eratu behar dugu eraginkorra direnaren ikuspegia gastu publikoari dagokionez. Análisis. Eta hor badugu ibilbide bat, analisi horretan, eta badakigu prestazio ekonomikoek badutela balio bat prebentziorako. Eta hala ere, politika publikoetan eta ekonomikoetan alegin handiago egin behar dela prozesu horiei buelta emateeko. Ez da, zentzu horretan, eraginkortasun hori zabaldu egin behar dugu. Politiken eta prestazioen eraginkortasuna zabaldu egin behar dugu. Hirugarren ideia, zein da? Nire lankideek aipatu dut dagoeneko. Testuingurua aitortu behar dugu eta dauden aukerak ikusi behar ditugu. Hor politikak badu inklusiorako paper garrantzitsu bat, hori ez dago ez baian, baina hor aitortu behar dugu baztertuta daude bazterketa egoeran dauden persona gehienek merkatuko ateak itxita edo erdi irekita aurkitzen dituztela. Eta zentzu horretan, ebaluazioan eta neurketan, hau da, inklusio politiken inpaktua neurtzeko lanetan, neurtu behar dugu hau. Enplegu politikez haratago eta aktibazioarekin lotutako ekintze zaratago, badaude beste aktibazio sozialerako beste ekintza mota batzuk, parte hartzarekin lotutako ekintzak daude, kirolarekin, aisiarekin, denbora librearekin lotutako ekintzak daude, harremanak sortzeko lanak eta ekintzak daude, horiek ere kaltea prebenitzeko balio handia dute, eta horri esker, ekintza horiei esker, pertsonak hurbildu egiten dira enplegura eta inklusio sozialera. Laugarren ideia, orain hemen aipatu nahiko nukena da, zerbitzu sozialek ondo ezagutzen duten kontu bat, eta da, beharrezkoa da koordinazio on bat, administrazio desberdinen eta pertsonekiko esku hartzen maila desberdinen artean. Gu gure gremioan aipatzen dugu askotan koordinazioak izan behar du vertikala eta horizontala. Badakigu bazterkeria hainbat dimensiotan gertatzen dela, ez dugu azaldu beharrik zergatik, baina hainbat alderdi izango dituen politika bat beharko dugu. Eta alderdi horiek elkar ezagutu eta aitortu beharko dute. Denek ikusmuga berberarekin lan egin beharko dute. Ezagutza partekatu beharko dute. Norantz doazen jasotzen duen filosofia hori partekatu beharko dute. Horretarako, politika sozialetako espazio desberdinak elkarrekin komunikatutago beharko dira, hizkuntza bat partekatu beharko dute, elkargunerako eta lankidetzarako espazioak eduki beharko dituzte, kontzeptua partekatu beharko dituzte, izan ere, batzuetan konturatzen gara, espazioa falta zaizkigula, modu horizontalean eta vertikalean politika koordinatzeko eta bateratzeko. 5. ideia, horretarako zer behar dugu? Eragile sozial guztien partaidetza eta kolaborazioa eta implikazioa. Enpresan, sarea, gizarte zibila, herri administrazio guztiak, unibertsitateak, hau da, eragile guztiak dira funtsezkoak aukerak eraikitzeko lan horretan. Eta zer egin dezakegu, tira. Hor, espazioak sortzen saiatu behar dugu, elkar aurkitu gaitezen. Elkarrekin lan egin dezagun. Inklusio politiketan sartu beharko ditugu lerrokatze estrategia onak. Hau da, lurralde desberdinek eta inguruko lurraldek elkarrekin lan egin izan dezaten. Gogoan dut adibidez, Nafarroan lantalde bat izan genuela, eta hor, aipatu genituen mini batzordeak sortu beharko liratekela, lurraldez lurralde, eta horietan parte hartu beharko luketela, enpresen sareak, gizarte zibilak, eta hor aipatu beharko zirela, zer nolako bazterkeria arrakala zeuden lurraldean, eta hor, inklusiorako ibilbideak zehaztu beharko lituzketela, eta hor, aipatu beharko liratekela bazterkeria egoeran dauden pertsona horiei zer nolako aukerak eman. Eta honekin amaitu nahi dut, beste ideia bat botako dut amaitzeko. Hemen, evidentzia zientifiko askoren arabera eta gure ibilbidearen arabera badakigu zein diren gehien aurreratu duten lurraldeak. Hain zuzen ere, elkarrekin lan egiteko gai izan direnak. Ehun asoziatiboak
bultzatzaile izan den lurraldeak. Euskadi da adibidetako bat, eredu da, zentzu honetan, omen, hirugarren sektorea eta sare sozial hori, gizartearen sarea izan da, funtsezko elementu bat lan honetan. Eta hor ikusten dugu, liga honetan zer nolako paper garrantzitsu betetzen duzuen. Aktoreak ez dira politika publikoen kudeatzaile soilak, askoz ere gehiago dira. Hau da, jolasaren parte askoz ere zabalagoa bat da. Eta inklusioaren motor bat edo bultzatzaileetako nagusi bat da. Eragile hauen izaera eta papera. Hementxe utziko dut eta gerora saiatuko gara gehiago sakontzen. Eskerrik asko. Benetan oso interesgarria izan da, eskertzen dizuet denbora respetatu zuelako. Ez dakit hemen entzulegotik ote dugun galderarik edo hausnarketarik zuen aldetik, laburra izan behar da, alabaldin bada, kontuan izan behar dugu gero ere badagoela beste mahai inguru bat, eta beraz, oraintxe duzu aukera, Fernando eta Joseba. Si un micrófono... Mikrorik baldin badugu, aiei eramateko? Aquí delante. Bai, Fernando. Aprovechando que estamos gente convencida, pediría alguna crítica. Mikrofonoa piztu dezala izlariak, mesedez. Ezin dugu itzuli. Mikrofono itzalita, egiten ari delako. No. Yo puedo empezar con lo de las críticas. ¿Puedo decir una cosa? Vamos a escuchar. Sí, que aprovechando que estamos gente convencida, podríais hacer también la... Tira, kritikaren bat ere egin dezakezue gure ongizate sistemarako, ezta? Oso soziedade igualitarioak diren horietan, sortzen dira pobre diren pertsonekiko retxazo handiak, ezta? Zer ari gara gaizki egiten, segurasko gure ongizate estatuan bertan. Bai, jaso dezagun beste galdera ere bai, Josebarena besteren bat egongo balitz ere bai, eta gero erantzungo ditugu. Quería preguntar... Nik, zehazki, berdintasun ezaz ari garela, inklusioaz ere bai, baina berdintasun ezaz ari garela. Borja, zuk, azertu duzu birbanaketako politikekin zer nolako lotura duen, hau da, prestazio ekonomikoko politikekin, baina pre-banaketako politikekin ere bai. Euskadiko testu inguruan, zure iritziz, nola kombinatu behar ditugu politikak? Hau da, zer nolako kombinazio egin beharko genuke, Luzia eta Raúl entzatera izan daiteke galdera, baina tira, predistribuzioko politikak eta prestazio ekonomikoetako eta aberastasuna birbanatzeko politiken artean, zer nolako kombinazioa egin behar dugu banaketa egoki bat egiteko hemen Euskadin. Josebarekin hasiko naiz. Erantzuna orokorragoa delako eta gero Fernandoren galdera zehatzagoa denen zorra jitsiko naiz. Tira, definizio labur bat eta operatibo bat. Birbanaketa, redistribuzioa, zer da helburua? Hor, nahi ditugu berdintasun ezaren kausak zuzendu. Hor, ulerkera nagusi baten arabera, pentsatzen dugu estatuak konpondu behar dituela gure bizitzan gertatzen diren kalteak edo hondamendiak. Horrek ez eragozten digulako merkatuan diru-sarrerak lortzea. Kasu horretan, estatua dator gure aurreko erkarpenei esker, baliabide batzuk eskaintzen dizkizu, eta zure bizimodu normalarekin jarraitu dezakezu gutxi gora bera. Baina horrelako ustekaberi gertatzen ez den bitartean, zure laneko diru-sarrerei esker biziko zara eta beteko dituzu zure beharrak. Eta horren bestez. Estatuak zer egiten du? Estatua da konpontzaile bat, zentzu horretan. Tirita bat jartzen du, istripua gertatzen denean, edo zahartu egiten garenean, eta ezin ditugunean errenta primarioak lortu lan merkatuan. Predistribuzioak zer esaten digu? Honena izango litzateke, justizia sozial distributibo baten ikuspegitik geure burua prestatzea. Hau da, ez dezagun inoiz behar estatu baten laguntza. Bi arraziorengatik. Lehenbizi, ikuspegi moral batetik, gure etorkizuneko diru-sarrerak baldintzatuta daude eta horrek izugarrizko eragina du gure bizi osoan zehar, eta horren bestez predistribuzio bat egitea, aurrebanaketa bat egitea, eraginkorragoa da beste aukera baino. Eta
predistribuzioa orain arte parekatu izan da hezkuntzarekin. Eta zenbat eta lehenago, orduan eta hobeto, badugu evidentzia. Hau da, hezkuntzan egiten diren interbentzioak eraginkorragoak dira zenbat eta lehenago gertatu. Baina, azken urteotan, predistribuzioaren kontzeptu hori ireki egin da. Ez dira bakarrik divergentziak zuzentzeko esku hartzeak, hau da, kapital produktibo horretan gertatzen diren esuzteak konpontzeko, baizik eta ireki egin da. Orain, merkatuak dituen hutsegiteek eragiten dituzten arazoak konpontzeko ere bada. Ez da kapital humanoari dagokion gauza bat, baizik eta merkatuak interbenitzen dituzte, merkatua alik eta efizientea izan dadin. Batzuetan ez gara hartzen, baina azken urteotan kontzepzio bat barneratu dugu, hau da, justizia orokorra ulertu dugu modu jakin batean. Hau da, hor, lanaren zatiketa bat egiten da, merkatua produkzioaz arduratzen da, eta estatuak banaketaz bakarrik arduratzen da. Estatuak ez du sartu behar prozesu produktiboetan, merkatuetan. Beti interferentziak sortzen dituelako eta beti inefizienteak direlako. Hori, hirugarren bide sozialdemokratak ere esan du, pentsa ezazue. Beraz, esan izan da, gai ekonomikoetan, estatuak ez du ezer egin behar, eta egin behar duen gauza bakarra da, emaitza oso berdintzaleak ez diren emaitzak, edo berdintasun esa sortzen duten emaitzak zuzendu, besterik ez. Baina estatuak ezin du, aldez aurretik intervenitu, eragozteko desenplegu altua egotea, adibidez, estatu sovietikoan. Hor, emaitzak izugarrizko ondamendia dira, desastre izugarria, horra, agintariak bozka edan bestarik ez dute egin, ezta? Beraz, hori da guk buruan sartu diguten ideia, baina hori txorimalo bat besterik ez da, hori da gu izutzeko irudi bat baino ez. Hor, badaude benetan lanabesak, arazoak konpontzeko, hau da, ingurune sozial, egoera txarrekoenetatik datozen pertsonen desabantailak zuzentzeko tresnak daude, baina askoz ere gehiago bai. Hau da, gazteen ehuneko handi batek ezin du etxebizitzarik lortu. Etxebizitzak baldintzatzen du gure bizitza aurrera eraman alizatea. Bizitz modu diruin bat aurrera eraman alizatea. Etxebizitzaren merkatua ez baldin bada eraginkorra, hau da, ez da eraginkorra, jendeak ezin pisu bat alokatzea adibidez Madrilen, ez da? Hor, baditugu arrazoiak nire ustez, estatuak aldez aurretik interbenitzea onartzeko, merkatuko inefizientzia horiek zuzentzeko. Estatuak egin behar du hori. Pentsatzen baldin badugu, etxe bizitzaz eta hezkuntzaz gain, hor, badaudela beste merkatu batzuk ere gaizki funtzionatzen dutenak, edo huts handiak dituztenak, eta hor, estatuaren interbentzioa justifikatuta baldin badago, hor, ideia da, estatuak zuzendu ditzala inefizientzia horiek, hartara, sujetuek interbentzio gutxiago behar izan dezaten gerorako estatuaren interbentzio hori, konponketa hori, interbentzioa aldez aurretik gertatu delako. Eta beraz, gerora, pertsona horiek guztiek ez dute beharko estatuaren ondorengo zuzenketa hori. Nire irudizten zait, nire iritziz behintzat, edo berdintasunean balio gisa sinisten dugun pertsonok pentsatzen dugu, ez dagoela arrazoirik onartzeko lanaren banaketa hori, estatua eta merkatua, eta estatuak ezin du hor interbenitu merkatuen prozesu produktiboetan. Interferentziak eta inefizientziak bakarrik sartuko dituelako, eta azkar Fernandori erantzuteko. Nik uste dut gauza gaizki egin dugula, besteak beste, zerbitzu sozialen ikuspegitik, ongizate estatuaren ikuspegi orokor batetik, Adibidez, guk relativo a aquellas personas que teniendo derecho a... Hau da, pertsona batzuek eskubidea dute prestazioa jasotzeko eta ez dute jasotzen. Gehienetan ez direlako enteratzen, ez dutelako informazio nahikorik. Bi gauza jakin behar dituzelako. Badute eskubidea prestazio hori jasotzeko, hartzaile potentzialak dira baldintza guztia betetzen dituztelako, eta bigarrenik, gutxiengo batzuk badakite hori jaso dezaketela, baina ez dira gai izapide burokratiko izugarri horien labirinto horretatik ateratzeko. Bazterketa egoera batean daude dagoeneko pertsona horiek, eta eskubide izan arren ezin dute prestazio hori jaso. Raúl. Oso ongi. Tira, banaketaren distribuzioaren ikuspegitik, Borjak oso ongi eta interrendiz azaldu du. Hau da,
merkatuak zuzentzea eta zuzentzearen arazoa aipatu du, eta etxebizitza merkatuaren egoera konpontzea ze garrantzitsua izango litzateke. Gu adibidez hezkuntzaren munduarekin lanean ari gara. Hor distribuzioa, hau da, hor pentsatzen dugu aulkia segurtatzen diogu liburua haur bakoitzari, ezta, eta pentsatzen dugu horrela desberdintasun hori salbatzen ari garela eta aukera berdintasuna ematen ari garela. Eta aitzitik, giza kapitalaren arazo horiek konpontzeko beharra, adibidez hezkuntzan, asko zaratago doa, ez da bakarrik eskola batean plaza bat edukitzea edo liburu bat eskaintzea, ez familian, gizartean, komunitatean egoera hori hobetu behar diogu aurro horri, bestela ezingo ditu eman behar dituen urrats guztiak eman. Hau da, eskolaz ari gara, ez bakarrik klasei buruz, baizik eta eskolaz kanpoko jarduera guztia beharko ditu, ez? Gelakoekin konektatu izateko, edo etxera iristen denean segurtasuna beharko du etxean, eta ingurune egoki bat beharko du, baldintza batzu beharko ditu beteak, ez da bere garapena ongi bideratzeko. Hau da, ez da bakarrik eskola barrura sartzea, ez, hori murritzegia da, eta oso urruti gelditzen gara benetan pertsona horrek behar dituen beharrak betetzetik, redistribuzioaren ikuspegitik. Eta hor, Josebak asko lan asko egin du, eta guretzat eredu bat da, alor honetan. Ikusi behar da, redistribuzioak gure herrialdean zerrolako gaitasuna duen. Europar Batasunean, gure herrialdean, hor zergak eta laguntza sozialak eta trukatzen dira, baina gure herrialdea da, pobrezia ekonomikoa murrizteko gaitasun gutxien duen herrialdea Europar Batasunean. Hor, eraginkortasun falta bat badago, baina orientazio mekanismoak ditugu faltan. Hau da, politika sozialak ez ditugu pobre eta baztertuen gana orientatzen edo bideratzen. Hori da arazoa. Zenbateko ekonomikoak, kopuru ekonomikoak zuzentzen zaizkie pobreenei, baina ez dira nahikoa babes eskaintzeko gai. Eta hitz egin dezagun orain Fernandok aipatzen zigun afera horretaz. Jarri dugu adibideren bat edo beste, baina sakondu nahiko nuke Borjak aipatu duen elementuetako batean. Hau da, hor ikuspegi bat dago, erruduntzat hartzen dira pobreak, susmagarritzat hartzen dira, eta pentsatzen da sistemaren onura jaso nahi dituztela. Hor etxebizitza hitz egin nahi du nik. Guk ongizate komun, partekatu batera begira lan egiten dugunean, ikusten dugu etxebizitza oinarrizko eskubide bat dela. Espazio babestu bat behar dugula denok, eta ezin du izan, lanean ondo baldin badoak izu, etxebizitza baldortza eta bestela ez. Hau da, hori politiken mundura eraman da, asko zera komplexuagoa da. Hau da, hau politiketara eraman dezakegu, etxebizitza publikoa sortuz, hori egin da urte askoan, eta salduz. Hau da, pertsona batzuei lagunduko diegu, etxebizitza bat erosten, baina gero etxebizitza hori ez dugu kontrolatuko. Eta horrek merkatu espekulatibo hori elikatuko du are gehiago. Ero erabaki dezakegu, ez dakit adibidez, Euskadin, berbada astakeri bat esango dut, baina esan dezagun 30.000 etxebizitza publiko sortu ditzagun alokairuan datozen urtetan, eta ikus dezagun zer gertatzen den. Arazo bat dugu, gizartea ez dugu hortarako prestatu. Hori esaten dugunean, zuzenean, ni adibidez kudeatzaile banitz esango nuke, alde guztietatik etorriziko zaizkit. Batzuk idatziko diate, esango diate, etxebizitzak doan egiten ari naizela alfarrentzat, pobreentzat, eta batzuk hori ere erantziko lukete, ezta? Eta beraz, eszenatoki sozial eta kontzientzia sozial egoki bat sortu behar dugu hori posible izan dadin. Hori ez dugu ongi egin, gizarteko estamendu batek ere ez du asmatu horretan, eta bereziki herri administrazioetatik horretan jarraitzen dugu. Konfiantza eta sensibilizazioa sortu behar ditugu, errealitate hori hurbildu behar dugu, pertsona pobre eta baztertuen errealitatea hurbildu behar diogu gizarteari benetan gai izan gaitezen benetako politika horiek sortu eta eskaini izateko. La mesa. Vale, yo quisiera apuntar algunas cosas, ¿no? Hainbat kontu aipatu nahiko nituzke, dagoeneko nire kideek aipatu dituzte, baina tira. Hemen, badugu joera bat, edo behar bada, ari gara hemen eztabaidatzen, ez da? Eta ari gara ikusten zer nolako desberdintasunak dauden predistribuzioaren eta birbanaketa edo redistribuzioaren artean, ez da? Baina hor, aplikazio maila, hainbat aplikazio maila daude, eta kasu askotan ez da bi kontzeptu horien arteko desberdintasuna ulertzen. Azaldu egingo dut. Gu negoziatzera goazenean, adibidez, sail desberdinekin, ardurak eta inklusio politikak eraiki behar dituzten sailekin negoziatzera goazenean,
nik Fernando adibidez gauza bat gaizki egiten ari garela ikusten dut. Eta da, hain zuzen ere, inklusioa hartzen dugu eta ongizate hartzen dugu kapitulo desberdinetan, konpartimentu banatuetan, nolabait ere. Hor, ezin izan dugu kapitulo desberdinak komunikatu, babes sozialeko atal berdinak bateratu. Horiek dira gure ongizate estatuaren ardatzak, zutabeak, eta hor, beraz, planak ditugu, bai? Horrelako planak, eta horiek dira nolabait pegamentu bat. Hor, ate bat jotzen dugunean, eta esaten dugu, galdetzen dugu, zer nola garatuko dira pertsona hauentzako programak, eta esaten digute, ez, ni baditu, nik eskaini ditu dagoeneko, nik banatu du dagoeneko, hezkuntza universal hau eskaini dut. Da, orduan zer gertatzen da, hor meritokraziaren mitua erortzen da, eta esaten dugu, ez, horrez gara ari aprobetxatzen aukerak, bere, badibidez eskolako aur batzuk ez dira ari aprobetxatzen aukerak, beren kideak egiten duten bezala xe, ez da? Da horren bestez, horretaz ari garela, iruditzen zait bide luzea dugula egiteko. Hasteko komunikatu egin behar ditugu, harremanetan jarri behar ditugu politika sozialen hanka desberdinak. Zatikatze hori gainditu behar dugu. Elementu hori asko kostatzen zaigu. Nolabait esateko ingurune egokiak eskaini ahal izateko, inklusio hori bideragarri izan dadin, eta hala, azken batean, pedagogia sozial bat egitea falta zaigu. Azaldu behar dugu zer den egiteko falta zaigun hori, eta nolabait ere, zertan ari garen huts egiten, daukagun horretan. Eta zentzu horretan, gizarte zibila partaide bihurtu behar dugu, hori falta zaigu. Eta azken batean, gure ingurunean dauden pertsona horiek guztiak partaide egin behar ditugu, gure inguru inklusibo horretan partaide diren pertsona guztiak. Zer ari gara gaizki egiten, zer ari da huts egiten, azaldu behar diegun, eta norantz joan behar dugun, inklusiorako aukera real horiek sortu ahal izateko. Nik nire ideia hor zentratuko nuke, eta hau lotuta dago enpleguaren ideiarekin bestalde. Egia da, guk, oraindik ere ideia bat arrastaka daramagula. Hau da, gizarte ongizaterako ate nagusia enplegua da. Behar bada, ongizate estatua sortu zenean, hori horrela zen, baina gaur egun, era guztietako enplegua dugu. Inklusiboa den enplegu bat badago, baina beste enplegu asko ere badaude, enplegu ez egonkorra, enplegu prekarioa, era horretako enpleguak esiak dira. Horrek ez du uzten pertsonen parte hartze kulturala, ekonomikoa eta politikoa bideratzeko, eta hori arrastaka daramagu. Politika publikoan diseinuan hori elementu garrantzitsua da. Hor gainditu egin behar dugu prozesu inklusiboak personen beharren arabera artikulatu behar ditugunetik. Eta ez sistemaren inertzien arabera. Hori da garrantzia duen elementu bat. Eskerrik asko, Lucía. Has hecho así el cierre, ¿no? de toda la conversación. Eskerrik asko, Lucía, hortxe utziko du oraingoz, elkarrizketa hau. Raúl, Borja eta Lucía. Eskerrik asko. Jardunaldi hauei hasiera emateagatik eta eman dituzuen iradokizun guztiengatik eta pentsatzen jarri gaituzuelako ere bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, muchísimas gracias. Eta eskerrik asko zuei ere, zuen galderekin, zuen gaiak mai gainera ekarrita, eztabaida aberasten laguntzen diguzuelako, eta eztabaida horretatik seguru naiz aurrera begira ere jarraituko dugula, ari mutur hoietatik tira eginez, eta gaurko egun osoan zehar ere lehen honetan agertu diren gaiak berriro ere agertuko direla. Vamos a mantener formato más o menos y vamos a hacer... Formatua mantendu egingo dugu, oraingoz beste espazio bat irekiko dugu elkarrizketarako. Bai, gutxi gora bera ordenatuko dugu, antolatuko dugu hau, ikusten duzuen bezala hortan ari gara. Pixkanaka hemen eseriz joango gara. Si os parece bien, Sara, igual... Vamos compartiendo el tiempo técnico y también aprovecho para alguna otra indicación. Vamos a mantener... Tira, esan dugun bezala,
zuek orain ere galdetu dezakezuen nahi duzuenean, mikroa eramango dizuegu, altxa eskuak, eta beraz, badirudi arazoren bat badagoela streamingera sartzeko, esteka bat bidali dugu gaur, gonbidapenarekin, eta horri esker sartzen da zuzenean, baina web horrian ere esteka hori aurki dezakezue, badirudi arazoren bat edo beste egon dela, alde zarretik beste bidalketa bat eginda, eta horrek arazoak sortu ditu, nunbait, baina mentxe gaude, eta zuekin denbora partekatzen jarraituko dugu. Orain, partekatuko dugu gure denbora jarraian, eta ezagutza gehiago lortuko dugu, ezagutuko dugu parte hartze esperientzia bat zer nolakoa izan den. Badirudi, antza denez, oso prozesu eta esperientzia garrantzitsua izan da. Sailburu Andreak aipatu dugu dagoeneko jardunaldi honen hasieran. Eta guk, baliatu nahi dugu zuen ezagutza, zuek barrutik ezagutu duzue prozesu hau, ezagutu nahi dugu zer nolakoa izan den, zer ikasi duzuen, luxua da guretzat zuek biok hemen izatea, izan ere bion artean ikuspegi hau osatu dezakezue. Tira, prozesuek beti uzten dituzte emaitzak, horrelako prozesuek, baina batez ere ikaskuntza uzten digute. Eta hor, konsulta bat egin dute, lanbideen biren bitartez diru sarrerak bermatzeko errentaren gainean, eta prozesu horren berri emateko hementxe dugu gurekin Sara Buesa, psikologian doktorea, eta lanbide Euskal Enplegu Zerbitzuko Prestazio eta Inklusio zuzendaria, egunon, eta Alfonso López Martínez ere gurekin dugu, bera da Euskadiko Probezia eta Bazterkeriaren aurka borrokatzeko sareko kidea. Eta bien artean, prozesu honi buruz hitz egingo diguzue, eta ezagutuko dugu zer izan da, prozesu hau zertan izan duen oinarria, denok dakigu lanbide zer den, uste dut, ezta? Denok ezagutzen dugu zer den EAPN sarea, ez dugu segurutzat emango, beraz aipatu ezaguzue lehenbizi. Aurkeztu, mesedez erakundea. Eskerrik asko, gonbidapen honengatik, labur aipatuko dizuet zer den EAPN, European Anti-Poverty Network. Pobrezia eta gizarte bazterkeriaren aurka borrokatzen duen Europako sare bat da gurea. Jacques Delors, Europako batzordeko agintari zenean planteamendu bat egin zuen. Esan zuen, politikariak legebiltzarreko parlamentuko ordezkari zirela, eta Europako batzordea aukeratua izan zela esklusio eta bazterkeria arazoei aurre egiteko. Horretarako demokrazia representatiboa ez da nahikoa. Baizik eta benetan hortarteko diren eragile guztiak lanean jarri behar dira pobrezia jasaten duten pertsonen egoera hobetzeko. Eta beraz hor, demokrazia parte hartzailera pasatu beharra zegoen. Eta hor estatukide guztiek badu bere baliokidea, Espainian ere bai eta Euskadi. Euskadi, 40 entitate inguru parte hartzen dugu, 25.000 lagunekin lan egiten dugu gutxi gora bera, eta garapen profesionala edo voluntarioa garatzen dute 25.000 lagun inguruk. Elementu zentralak, bi gure misioan, agenda politikoan jartzea, gure borroka, eta pobrezia aferak hor jartzea, eta bigarrenik, pertsona hauek beren ahotsa izan dezatela lortzea. Lehen, Idoia, lehendakari hortak esan digu, guk ez ditugu pertsona horiek ordezkatzen. Gu nahi dugu pertsona horiek beren espazioak izan dezatela, beren ahotsa izan dezatela, beren ideiak esplikatzeko. Tira, non gertatzen da match hori. Hau da, lanbidetik martxan jarri zenuten prozesu hori, ez da? Hau da, parte hartzen prozesu bat. Hain zuzen ere, ahotsa emateko zuzenean pertsona erabiltzaileei. Ez bakarrik erabiltzaileei. Baizik eta eztabaida bat sortu nahi zenuten, nork bere burua ordezkatzeko eta hor bitartekaririk gabe hitz egiteko. Iruditzen zait hortik etorri dela prozesua. Kontatu iguzu, nola jarri zenuten martxan proposamen hau Sara. Bai, iruditzen zait horren jaiotza, zein izan zen zuzegeko Alfonso, ez da? Ekarri zegin nigun, Alfonso Gurpegi eman zenion nolabait planteamendu hori, ez da? Beharrezkoa zela erabiltzailei zuzenean galdetzea eta ahotsa ematea. Guk eginkizun hori geure egin genuen, eta benetan iruditu zitzaigun oso proposamen interesgarria zela. Gu eraldaketa prozesu batean murgilduta gaude, lanbiden orain aldaketa asko ari gara egiten, aldaketa normatiboak, interbentzio mailako aldaketak, bulegoetan, gauza asko ari gara aldatzen, eta benetan falta zitzaigun hau da,
erabiltzaileen beraien ikuspegia ezagutzeko beharra genuen, zer nolako inpaktua dugun ezagutzeko, orain definitzen ari garen bide hori hain zuzen ere benetan egokituta egon dadin eta aurrera atera izan dezagun hau. Y estamos diciendo que Bai, hitz egiten ari gara, pertsonak bere ahotsa duela eta bere burua ordezkatzen duela, ez? Eta ez gara gutako inor, baina prozesuan parte eguna, baina baditugu lagintxo batzuk, ez da? Bai, bideo batzuk prestatu ditugu pertsonekin, bai prozesuan parte hartu dutenekin, bai zerbitzua aurrera eraman dutenekin. Sarak esan bezala Alfonsotik Alfonsora jaso zen lan hau, ez da? Eta lanbidetik etzen hainbeste galdetzen edo jakin nahi zer ikuspegi zuten eapeneko, baizik eta DSB-a jasotzen duten pertsonek zer nolako tratamendu jasotzen duten bulegoetan. Eta horrela antolatu gune pixka prozesua 3 mugarritan oinarrituz. Batetik pertsonekin lan egin nahi baduzu, batetik bermatu behar duzu pertsonek parte hartu ahal izatea. Askotan pertsona jartzen ditugu testuinguru batzutan non pertsonek sentitzen duten ezin dutela lasai egin, lasai hitz egin. Eta horregatik konfiantza sortu behar da eta baliatu ere, jada konfiantza eragiten dizkieten erakunde horiek. Eta 100 gizon eta emakumek parte hartu zuten prozesuan, eta hainbat momentu egon zen inklusiorako foroa, entzute aktiborako, antolatutakoa, apirilaren 7an Gasteizen, eta bertan egon ziren lanbideko pertsona batzuk, lanbideko teknikariak, politikarekin lan handiago egiten dutenak, eta hor hemen zaudetenotatik asko egon zineten, ez? Eta badakizu zer nolako hartu eman politak egon ziren. Magikoa izan zen ere pertsona askorentzat, Eta benetan kostatu zitzaigun 50 pertsona lortzea, bertan egon zitezen esklusioan zaudenak eta lanbideko pertsonekin hitz egin zezaten. Prozesu honetan emakume gehiago parte hartu zuten, baina arazo gehiago eta zailtasun gehiago izan zituzten foro honetan parte hartzeko, normalean zaintza laneaz arduratzen direlako, eta batzuk esaten zuten ez ere antsietatea eragiten zielako. Eta amaierako dokumentua entregatu zenean 4 pertsonek, zehazki, gero ikusiko ditugu Alfonso Gurpegi, Sara Buesa, Arantxa, eta Ugarte zen gehiago, bazauden ere lanbideko prestazioen arduraduna, eta orientazio koordinatzailea, beraiek ere han egon ziren. Eta gu, batira, dokumentu hori aurkeztu zenean, uste dut, izan zela horrela une goren hori, ez? Eta batez ere, aztertu zen ere, zer gertatzen da? Nik lanbideren gutun bat jasotzen dudanean, ez? Zein da nire egoera? Batzuetan egoera bitxia daude, ez? Ikuspegi juridikotik, beraz, oso interesgarria. Ikusiko dugu lehenengo bideoa, eta bertan Helenak, prozesuan arduradunak, azaltzen du pixka nola egin dena guztia. Eta orain, Gijonen dago, partaidetzaren topaketan, eta bertan daude esklusioarekin lan egiten duten 100 pertsona ezin izan du etorri horregatik, eta bideo batean ekarri nahi izan dizuegu. Eso comienza un año antes en las jornadas de inclusión que organiza el Departamento de Empleo y Trabajo. A EAPN se le invita a hacer una ponencia y en esa ponencia hablamos de la importancia de tener en cuenta la opinión de personas en situación de pobreza y exclusión social y su opinión a la hora de hacer y de diseñar las políticas públicas, ya que son estas personas quienes van a ser finalmente beneficiarias de las mismas. Esta propuesta que nosotros hicimos de manera pública en una jornada, el viceconsejero la acogió y bueno, nos llamaron un día para empezar a ponerla en práctica.
Y fue ahí donde nos hicieron esta demanda de que querían hacer una nueva ley para el sistema vasco de renta de garantía de ingresos y para la inclusión social, y que querían contar con la opinión de las personas beneficiarias de estas prestaciones y de este sistema de inclusión. Para EAPN, a nivel europeo, estatal y sobre todo para EAPN Euskadi, la participación y la voz de las personas es una de las líneas estratégicas. Entendemos que no puede haber políticas públicas sin tener en cuenta a las personas que van a ser beneficiarias de esas políticas. Por lo tanto, pensamos que ya es hora, ¿no?, de que empecemos a dejar a esas personas que tengan su voz y no hablar por ellas. Para EAPN Euskadi, el que una administración pública se acerque y nos haga una demanda concreta de tener en cuenta la opinión de las personas en el diseño de una política supone cumplir con esa línea estratégica que tenemos de compromiso con las personas en situación de pobreza y exclusión social. Para poder centrar esa demanda y poder empezar a organizar la consulta, nosotros teníamos que tener muy claro desde la administración pública en qué iban a tener en cuenta la opinión de las personas. No queríamos crear ninguna falta de expectativa en las personas y decirles que podían opinar de todo cuando luego quizá no se tuviera en cuenta, pues por ejemplo, en los requisitos de acceso, que quizá es el punto como más peliagudo de la ley. Entonces tuvimos una serie de reuniones con Lanbide para poder ir centrando y nos quedó claro que lo que podían las personas opinar era en el día a día, en la gestión de todo lo que era el sistema y lo que ellos conocían y lo que las personas les afectaba. Entonces, desde ahí empezamos a construir un poco cuáles eran las preguntas que les íbamos a hacer a las personas y, sobre todo, sin engañar y dejándoles muy claro hasta dónde iban a poder opinar. Es verdad que luego, a lo largo de la consulta, surgieron otros temas que los hemos tenido en cuenta y los hemos metido en el informe, pero sí que a las personas se les dejó muy claro que es sobre lo que tenían que opinar en la gestión del día a día. Para poder preparar la consulta, bueno, una vez preparados los materiales, habiendo hecho ya el contacto con el máster de participación y desarrollo comunitario que nos iban a apoyar en todo el proceso, tuvimos que sacar pues toda esta información a las entidades de la red, que son finalmente quienes iban a identificar a las personas que iban a participar en los grupos. ¿Vale? Se sacó toda esa información y empezamos a montar un poquito pues todos los grupos que podían hacerse, explicando muy bien, bueno, se les pasó a las entidades el guión y se les explicó sobre qué íbamos a pedir opinión, y a partir de ahí pues empezamos a organizar todos los grupos y se pudo hacer esta consulta tan amplia. Bueno, como ha dicho Elena, una colaboración que EAPN tiene establecida para desarrollar todo el tema de participación es un acuerdo con la Universidad del País Vasco. Badago ere akordio bat, Euskal Herriko Unibertsitatearekin. 27 talleres diferentes en el que se ha intentado ser lo más cercano posible con... Bueno, lo que decía simplemente... Bai, esaten ari nintzena, bideoari sarrera emateko badaukagu partaidetza master bat, eta elementu teorikoetan prestakuntza ematen da, praktikak ere eskaintzen dira, eta kasu honetan bada aholkularitza egitea. Eta hau da praktikak egin zituen pertsonetako bat. Entzun dezagun. 27 talleres diferentes en el que se ha intentado ser lo más cercano posible con los colectivos con los que hemos trabajado. Siempre hemos desarrollado los talleres en las propias entidades para que la gente se sienta cómoda en un lugar de confianza, intentando que nos vean como alguien cercano, lejano de la figura de Lanbide, de la que puedan tener más dificultad en expresar sus experiencias. Adaptando las técnicas a los perfiles con los que hemos trabajado, realizando talleres pues, más complejos o menos complejos o más accesibles o con técnicas más llevaderas, intentando obtener las conclusiones, pero que las personas se sientan cómodas en estos grupos. Hemos entendido que el perfil con el que trabajábamos en muchas ocasiones tenía ciertas dudas de hasta dónde iba a llegar el proceso, la institución que estaba detrás del proceso participativo, que al final ellos tenían la información de que era Lanbide y esto creaba cierto miedo, ciertas dudas de quiénes éramos nosotros. Entonces hemos tenido que hacer un trabajo de explicar que nosotros provenimos de EAPN, que es una red de asociaciones en la que su asociación estaba incluida
y que por tanto nosotros no éramos trabajadores directamente de Lanbide, sino que éramos trabajadores de la asociación, y esto les reconfortaba y les daba tranquilidad y permitía que ellos hablasen y dijeran lo que realmente sentían. Para hacer los talleres, previamente hemos preparado una serie de materiales, hemos decidido una metodología de grupos de discusión en los que las personas iban contando su propia historia y a través de ese testimonio, desde los alumnos y alumnas de prácticas y el equipo de APN, lo que hemos ido haciendo es sacar conclusiones y propuestas para luego llevar a la entidad que nos estaba solicitando esta consulta, que era Lanbide. Ha sido un proceso muy rico porque han participado usuarios y usuarias de todo tipo, de colectivos muy diversos, y se han podido extraer muchísimas conclusiones y testimonios muy diferentes. La intención que teníamos como evento de clausura o de cierre era conseguir que ciertos participantes en los talleres asistieran a un evento que se iba a celebrar en Vitoria, en el que iba a haber cargos técnicos de Lanbide, personal político también hablando en este evento, y que pudieran transmitir directamente o participar y transmitir sus inquietudes, sus dudas, sus pegas, sus puntos positivos de la RGI o la autonomía que les puede llegar a dar la RGI a estas personas, pero hablarlo directamente con personal que se encarga de gestionarlo, técnicos, cargos políticos. Tanto la colaboración con la universidad y con el máster de participación y desarrollo comunitario, como el haber desarrollado un proceso de una consulta que nos estaba solicitando una administración pública, ha sido como cumplir objetivos, ha sido como el sueño cumplido de APN de todo este proceso de participación que llevamos desde el año 2005 trabajando. Y además creo que hemos podido cumplir un objetivo y una demanda que nos hacían los usuarios, que era permitir que hubiera un diálogo entre administración pública y las propias personas beneficiarias de un sistema. Este proyecto, como estudiante de máster, ha supuesto una oportunidad de poner en práctica los aspectos teóricos que hemos dado en las aulas, y llevar a cabo el proyecto permite ver que hay dificultades que en el aspecto teórico parecen muy fáciles de resolver, pero que en el aspecto práctico se complejizan, y permite satisfactoriamente también sentir que el trabajo llevado a cabo sirve para algo. Las personas en muchas ocasiones nos decían: no sé si esto va a servir para algo, no sé si va a llegar muy lejos, pero me he sentido escuchado, me he sentido que mis palabras valen, y esto es un aspecto muy positivo que creo que todo el grupo de prácticas nos llevamos. La verdad que desde el primer momento nos hemos sentido muy cómodos en las entidades, muy cómodos con las personas que han participado. Si bien es cierto que al principio teníamos un poco de miedo, quizás, por ser algo nuevo y algo que no habíamos probado nunca, en todo momento nos hemos sentido muy acompañados por EAPN y por las propias entidades que nos han facilitado mucho el trabajo. Bueno, yo creo que muchas cosas sobre las que conocer vuestra opinión. Zuen iritzia jakin nahiko genuke, batez ere ikasi duzunari buruz, ez? Badago valorazio bat, nola egin diren gauzak, eta deigarri iruditu zait, adibidez, batetik, nola argitu nahi izan den zein izango den itxaropena, ez zer nahi duen Lanbide, baina zer nahi duten ere parte hartzen dutenek, ez da? Iruditzen zait badela dozein partaidetza eremuren alderdi oso garrantzitsu bat, ongi mugatu behar da partaidetza edo parte hartzea. Eta lankidetza iruditzen zait zentzu horretan, gure kasuan erratza izan dela. Eta lege proiektu berria oso aurreratuta zegoen, alegazioen fasea eginda zegoen, eta bazeuden jada nahiko ezarrita alderdi horiek, baina batez ere kasu honetan ikusten genuena zen pertsona hauen ekarpena zela azaltzea nola sentitzen den. Nola sentitzen duzu? Prestazio bat eskatu behar duzunean, zer sentitzen duzu? Sentitzen duzu konfiantzazko pertsona bat duzula, eta ez duzunean nola sentitzen zara? Nola galdetzen dira zalantzak? Prozesuan bide lagun dituzu, edo bide telematikoa zabaldeko balitz, nola ikusiko lukete pertsonari? Pixka bat hori jakin nahi genuen, ez? Eredu berri horren egunerakotasuna
nola sentituko luketen? Benetan jakin behar dugulako zer nolako inpaktu erreal duen pertsonengan. Badakigu egiten ditugun gauza pertsonen gain inpaktu handia dutela, eta hori erantzukizun handia da, ezin dugu ahaztu. Eta ikuspegi hori barneratzeak nolabait adimen utxune bat betetzen laguntzen digu. Eta askotan, asmorik onenekin definitzen ditugu prozesuak, baina hori egiterakoan guri garrantzitsua iruditzen zaiguna hartzen dugu kontuan. Beraz, garrantzitsua da ikustea zer den garrantzitsua pertsonentzat. Eta hori soilik haiek adieraz dezakete. Ya fuimos descendiendo un poco como Bai, eta pixka bat hortik ere ezarri genuen partaidetza eta partaidetzaren mugak. Eta nola jaso zuten bestaldean, nolakoa da dialogo hori? Expectativas que tal vez no quedan cubiertas. Nola kudeatzen dira, agian estalita ez dauden bestelako itxaropen horiek, nola integratzen dira, ala ez? Nola esplizitatzen da, zein izango den, joko zelaia, horrela esaten uzten badidazue? Saiatu ginen oso argiak izaten, eta oso argia azaltzen zer zen, eta noraino iritsiko ginen. Hori begien bistakoa da. Baina badago ere, bestalde akonpainamendu bat eta laguntza bat pertsonei, konfiantzaren muetatik hasi eta mailarik gorenetaraino. Eta bideoetan 4 pertsonak azalduko dute, nola ikusten duten, bakoitza bere ikuspegia du. Zuk zerbait esan nahi zenuen, ez? Aurrena bideoak, baina amaitu. Ikusiko ditugu, ez? Barkatu gozatxo bat bakarrik bideo baino lehen. Guretzat oso baliotsua da ikustea, hau guztia, zubilan horretan laguntzeko. Niretzat deigarria izan zen, ikustea, zer nolako mesfidantza sentsazioa duten, zer nolako beldurra dagoen harremanean, erakondarekiko beldur hori, eta zer arrakala egon daiteken gure artean eta pertsonen artean. Eta zer garrantzitsua den izatea espazioa jendea seguru, sentitzeko, konfiantzan, sentitzeko. Lortu beharko litzatekena da lanbide izatea espazio seguru hori, baina bitartean, bide hori lortu arte, zer garrantzitsua den izatea erakunden sare bat, benetan helaraziko duena konfiantza hori eta elkarlanean lan egingo duena, ez da? Jendeak benetan uler dezan, bide hori eskura dutela eta horrek uste dut lagunduko ligukela solas hori ezartzen. Gero ere hitz egingo dugu, ez? Zer nolako lan egiten duten eragilek prozesuak errazteko orduan. Batzuetan badirudi borondate hutsarekin nahikoa dela, ez? Botoia sakatu eta dena gertatzen dela. Baina uste dut denok ditugula gogoak testigantza hauek entzuteko. Nola bizi izan duten prozesu hau. Bi ditugu, bat da usuarios 3 eta bestea usuarios 4. Ordena horretan jartzen badituzue, mesedez? En el que tuvimos la oportunidad, ¿no te acuerdas? Estamos satisfechas. Tuvimos la oportunidad de estar con ellos, con gente de Lanbide, claro, estamos con técnicos, satisfechas, pero también con cargos políticos. Algunos estuvo, pero es verdad que la mayoría eran técnicos. Sí. ¿Qué os pareció así? Primero, ¿qué os pareció el poder ir a Vitoria y que Lanbide se prestara, ¿no?, a estar con nosotros? Me alegro. Y a escucharnos. Muy bien. Me alegro ir a Vitoria porque ellos van a escucharnos lo que tenemos que hablar y hablamos de todo. Ahora estamos esperando sus respuestas. Claro, eso es, ahora toca sus respuestas. Yo personalmente yo estoy muy afortunada de asistir a este reencuentro, porque para encontrar con los jefes, con los responsables, con los técnicos, entonces para transmitir un mensaje que nos abre la puerta. He tenido la oportunidad. Gracias. ¿Antonio? Para mí me sonó como una especie de juego. Sí. Porque aparte de que estábamos mucha gente, había muchos que no eran directivos. El encuentro, ¿quién lo promovió? ¿Ellos o nosotros? El encuentro nos pidieron ellos, fue Lanbide quien nos pidió tener en cuenta a las personas. Entonces, estáis viendo ella, veremos pronto los resultados, porque si ellos son los que se ofrecieron, algo significa.
Sí, claro, es el hecho de que Lanbide sea quien pida esto. Pero porque tú lo pides y te dices, bueno, venga, te voy a dar una entrevista. No, lo pidieron ellos y claro, pues esto algo nos tendrán que tener en cuenta. Algo que ellos también, como si estaban preocupados por la situación de las personas, como si... Las personas están sufriendo mucho. Ya. Porque no hubo presión por nadie. No. Entonces, no tenemos otra salida. Sí. Es Lanbide sola. No me refiero a eso. Hablo de Lanbide. Claro. Bueno, de ellos directamente, los que vivieron. No hubo presión mediática ni nada. Pero eso es lo importante. Eso es importante, claro, eso es importante. Hombre, muy importante. Aunque, bueno, al ser la primera vez que nos reuníamos, no sabíamos muy bien cómo hacerlo, sí que lo organizamos Eso es lo desde de menos. APN. El tema para mí es el fondo. El kit de la cuestión. Ellos, los que te piden a ti, explícame, cuéntame, ¿qué te pasa? Eso es lo importante. No que yo le pida a ellos que me escuchen, no, ellos me escucharon a mí. Vale, yo no Y luego dejaría hicimos mucho. una reunión. En esa reunión ya, antes habéis comentado, ¿no? Que había personas que iban tomando notas, ¿no? De todo lo que nos... Claro. Sí. Fue lo que me chocó. Yo te he preguntado quién promovió esa reunión, porque además los vi muy involucrados, muy interesados en los problemas. Sí. En la primera, para mí fue un juego, 4 becarios, un montón de gente que no eran usuarios y los que estábamos nosotros. Pero el segundo era más profundo, porque estábamos 4 y el resto eran todos directivos. Y nos estaban escuchando y nos estaban preguntando. Eso significa algo, porque no, si no me van a hacer venir de Bilbao para allá. ¿Comprendes? Y perder ellos tiempo. Tienen una agenda muy apretada. Para mí significa mucho que nos hagan un hueco. Que nos hagan un hueco, un día, una hora y nos escuchen. O sea, porque pienso que es importante que nos escuchen a nosotros, para que ellos recojan, para que hagan mejores las cosas. Que esto tiene que tener eso, la traducción tiene que ser que lo hagan mejor, ¿no? Eso, yo para mí sí, que lo hagan mejor. Ayudarles a que se mejoren las cosas. La gente está sufriendo mucho acerca de RGI. Al fin y al cabo, ¿quién es el usuario? 6 meses, un año sin Pero, cobrar. sí. ¿Dónde vas? La calle. Sí, explica esa idea que nos has dado La antes, calle. ¿no? De lo importante que es que nos pidan opinión. Que al Pues final... claro, porque los usuarios somos nosotros. Tú, yo. Sí. Entonces, si quieren saber, aquí tienes que preguntar al usuario. Claro, que somos A los ver, ¿a ti qué te hace falta? No económico ni... No, sino que esté en nuestra mano. Atención. ¿Cómo crees que se puede mejorar esto? Y tú le das tu opinión, que puede ser válida o no, pero es la tuya. Sí. Y generalmente, casi todos se quejan de lo mismo. Sí. La falta de información, Ya. las cartas gordas. Claro. Y que no sabes a quién dirigirte cuando vas a la oficina. Sí. Porque ahí no está el que te recibe y la ventanilla. Tengo el ovillo de aquel día. Vamos a decir, ¿no? Cómo nos gustaría, pero vamos a terminar con un juego porque el juego es bonito, ¿no? Claro. ¿Cómo querríais vosotros que fuera vuestra oficina ideal de Lanbide, no? Yo quiero que la oficina de Lanbide que sea como un sitio que podemos estar tranquilos. Y cuando nos vamos ahí, que con paz y tranquilidad, no con miedo. No con miedo. Ya. Lo que hay ahí es para atender a las personas muy bien, intentar explicar muchas cosas, de duras, de todas. Muy bien. Ya. ¿Se lo mandas a Marta? Ya, a Martita. Pues yo que sean más, que empaticen más con nosotros, mucho más. O sea, porque hay veces que hay gente que te toca que no empatiza contigo para nada. Y sales de allí, pues a veces llorando. La única salida, papá Lanbide. Yo creo que Lanbide no es el culpable, ni las personas que trabajan allí, porque las personas que trabajan allí en realidad no son consejeros sentimentales. Claro. Y tú le vas con la carta, ¿qué quiere que diga, señora o señor?
Lo que tiene que haber alguien que te explique qué significa esa carta dentro de la medicina de la PIB. Que haya más información. Exactamente, alguien que se encargue de ello. Tú vayas con una carta y el señor ni le pasa eso. No el que está en la ventanilla, ni el segurata. ¿Volveréis a participar? Sí, siempre. Queremos ir más a hablar con ellos. Nosotros necesitamos mucho el Lambire. Esa es la experiencia de estas personas que seguro que... Beraz, entzun dugu pertsona hauen bizipena, eta badaude hainbat elementu, azkenean emaitza honetara eramaten dutenak, ez da, orain ikusten ari garen emaitza honetara. Galdetu nahi dizuet, elkartek zer egin dute? Gero pertsona hauek ona iritsi daitezen, zer lan egin behar da, eta nola lagundu dezakegun elkartek egiten duten prozesu horretan, pertsonak egiten duten prozesu horretan. Eta geratu naiz ere, pentsatzen naizela bakarra, gai batzutara engantzatuta, ez? Zer puntutaraino da garrantzitsua beraientzat entzunak izana badirudi edozein prozesuren lehenengo urratsa dela, ez? Inklusiorako lehenengo urratsa ez bazaitute entzuten, nola sentituko zara? Inkluituta edo barneratuta, ez da? Funtsezkoa iruditzen zait, eta horrek agian beste korapilo batzuk askatzeko bidea ematen du, ez da? Bai, niretzat ere oso deigarria izan zen prozesu honetan. Eta ikusten batez ere zer eskerrona gertzen zuten entzuten ari ginelako batira, entzutea bada egin dezakezun gutxieneko gauza, ez? Beraz, hor ere oraindik asko dugu egiteko, gauzak eraldatu egin behar ditugu, iristean ere sentitu ezaten egunerakotasunean arreta horretan entzunak direla, entzun egiten zaiela. Eta benetan iruditzen zait pertsona hauek partaidetzarako aukera oso mugatua dituzela bizitza sozialean, komunitarioan, politikoan. Eta ia eskerron horretan jartzen dira iruditzen zaielako salbuespen bat dela. Eta izan beharko litzateke gauza guztiz arrunt bat eta gauza guztiz normal bat, hori deigarria iruditu zitzaidan. Eta noski emaitza ikusita poztu egiten zara, ez? Hasiera batean bazegoen beldur hori, eta ikusten duzu nola naturaltasun batez onartzen den espazio hori zabalik egon behar dela, eta komunikazio hori beste mu batean kudea daitekela, ez da? Noski eta eskerronetatik ere noski beste irakurketa bat egin dezakegu, ez da? Hau ze puntutaraino da, eskertu behar den zerbait edo bermatuta beharko lukeen zerbait, ez da? Aurreko mailan iruditzen zait gauza asko esan direla, ez? Ebidentzia zientifikoa dago gauza hauei buruz. Beraz, baldin badugu, zergatik gero ez ditugu gauzatzen? Zergatik ez dira mamitzen gero errealitatean? Zer gertatzen zaigu? Nola edo zergatik? Izan behar du, pertsonate beldurra bulego horretara dijoanean. Zertan ari gara? Iruditzen zaitu oraindik ere irizpide moralak erabiltzen ditugula, eta ez da inbeste teknikoak edo zientifikoak. Moralak oraindik pixu handia du. Uste duztuk esan zenuela, Sara, DSB-ren jardunaldi hartan, uste dute esaten zenuela, sorbaldatik begiratzen ditugula horrelako neurriak, ez? Duela, 30 urte, gogoratzen dut, honekin aitortzen ari nahi zer adin dudan. Pertsona eta bizitzaigula azaltzen nola erakarri funtsak 3. sektorerako. Eta esaten zuen gizartea bi taldetan benezen dela, batetik bizanleria izurdea eta bestetik marrazoa. Izurdak atsegina dira eta umea jartzen ditugu, haien ondoan argazkiak ateratzeko dizu. Marrazoen aurrean aldiz, babestu egiten gara, ez? Eta nahi teitzengo du gaizki, batetik ditugu izurdea, badela ebiaz minbizia duten aurrak, eta bestetik baitugu marrazoak direla, eta horrela esango dut, emagalduak, jonkiak,
pobreak, beraz hori gainditzen ez badugu, pertsonari beldurra izango dute, antxietatea izango dute bulegoetara joaten, eta askok esaten ziguten lanbideko gutunak irekitza berak ere beldurra ematen ziela. Beraz, aniztasun hori barneratu behar dugu gure sistema planteatzeko moduan ere. Badira, 28.000-rentzat funtzionatzen dutenak eta 2.000-rentzat funtzionatzen ez dutenak. Beraz, garrantzitsua dena ez da sistema bakar bat, baizik eta ulertzea anitza garela eta arretak egin batean egokitua behar duela. Estamos creando una brecha que no es una brecha. Eta hori izugarrizko arrakala sortzen ari gara. Ez hori baino gehiago, harresi bat eraikitzen ari gara. Eta poblazioaren zati batek laguntza beharko du, entzutea beharko du. Eta laguntza hori ez badago, iruditzen zait hori dela, hain zuzen ere hirugarren sektorearen aportazioa. Pertsona hori lagun egitea, hor egotea. Eta bestalde, herri administrazioaren solaskide izatea, legeari buruz beti hitz egin izan dugu. Eta gero, ikuspegi aldatzen zaigu, pertsonak aurrean jartzen ditugunean eta pertsonak berak hitz egiten digutenean. Abantaila horiek baliatu behar ditugu. Eta bestalde, hirugarren sektore gisa, ezin dugu pentsatu, mezu horiek bakarrik herri administrazioei zuzentzen diegunik. Herri administrazioek ez dute prozesu parte hartzailerik. Eta guk geuk ere pilak jarri behar ditugu zentzu honetan. Beste gauza erantsi nahi dut. Benetan, zuek zer nolako lana egin duzuen, pertsonekin berarekin, ez zer nolako zaintza lana egin duzuen. Pertsona horiek beldurra dute herri administrazioetara hurbiltzeko, baina administrazioak ere, teknikariek adibidez, topaketan parte hartu zuten teknikariak, lanbidekoak, erreserba handiarekin joan ziren. Bisatu zuten, zer aurkitzen dudan hemen, behar bada jo ingo laute, ezta? Bai, irudi horrek presioa sortzen du, langileen gainean. Sentitzen dute, espektatiba bat, edo zerbait bete behar dutela, eta horrek izugarrizko egoera larriak sortzen ditu. Eta aitzitik, topaketa hura oso atsegina izan zen, jende irekita zegoen, denbora motz gelditu zitzaigun, eta bukaeran esaten genuen zepena ez dugula denbora gehiago eduki hitz egiteko, Eta beraz hor ikusi behar dugu pertsona langilea nola kokatzen den erabiltzaileekiko, ez da? Eta hartatuak ere nola ikusten dituzten lanbideko langileak. Hau da, hor ez gara, guk ere pertsona gara, ez dugu adarra eta isatxak, ez da? Ez ditugu adarrak eta isatxak, eta hori ikusi zen, ez da? Beraz hor ikusten da lanbideko teknikariak pertsonak direla, badutela oinarri bat, badutela ibilbide bat, esperientzia bat, eta hor gure erakundea eraldatu nahi dugu, prozesure guztiak errazagoak izan daitezen langileentzako eta lanbideen hartatzen ditugu pertsonentzako. Eta hori espektatibaren kudeaketarekin lotuta dago, hau da, erabiltzaileak zer espero duen, ara, iristean, eta beste pertsona horrek zer espero duen aldi berean. Hau da, espazio batzuk sortu behar ditugu, espektatiba horiek kudeatzeko. Eta behar bada, horri esker, aberastasun handi bat sortu gal izango dugu, aniztasunaren bitartez. Eta horri dutzen zait oso kontuan izan behar dugula hori dena. Hain zuzen ere, bermatu nahi dugunean pertsona horiek, topaleku hori eta parte hartuko duten pertsona horiek, eroso sentituko direla. Parte hartze gonbidapen bat ez dadila izan, gonbidapen kosmetiko bat, iritsi dadila, iritsi behar duen lekura. Hori ez da automatikoki gertatzen, hori prestatu egin behar da, Hau da, pertsonak zaintzeko prozesu horretan, hau da, zaintza itzaren zentzurik nobleenean horrek, nola funtzionatzen du erakundek, zer ekarpen egiten dute. Konfiantza mekanismo bat da, hau da, azken batean, koherentzia ikusten dugunean konfiantza sortzen digu. Eta koherentziarik ikusten ez dugunean ez digu konfiantzarik sortzen. Eta koherentzia eta konfiantza ez da askotan ematen. Batzuetan konsultak egiten ditugu askotan ez da, baina izapide baino ez dira. Izapide estetiko bat, publizitate kontu bat. Eta horrez da benetan bilatzen pertsona horien iritzia. Horrela funtzionatzen dugu, realitatean, eta iruditzen zait zerbitzu sozialetan ere horrela funtzionatzen dela askotan, ez da. Adibidez, osasugintzan. Hor, paziente deitzen dioten horri, hurbiltzeko mekanismo gehiago dituztela zerbitzu sozialetan baino. Eta hori, lotuta dago aizuzen ere, irizpide batekin, ez da? Hau da, nik badakit zer duen pertsona honek, zer prozesu bete behar duen. Eta askotan kostatu egiten zaigu pertsona horrekin esertzea. Diagnosia aipatu izan dugu, elkarrizketa, partekatua, baina gero, ez dugu hori ongi eramaten, beste irizpide batzu ditugu. Adibide garbi bat. Lehengo mailan aipatu da, noski. Politika sozial onena ez da enplegua.
hori enplegua hori dela esatea, hori baztertu egin beharko genuke, eta esaten jarraitzen dugu, enplegua dela politika sozialik onena, eta hori pentsatzen baldin badugu zergatik gastatzen dugu beste zerbitzu sozialetan, ez dut ulertzen, ez da? Politika sozial onena ez da enplegua, izango da, hor hainbat dimensiotako esklusioak daude, eta bar, eta hori dena ez dugu gero errealitatera eramaten. Oroar erronka bat da, politika sozialen eremu horretan, hain zuzen ere benetan, ikuspegi hori barneratzeko, hau da, eskema paternalista hori alboratzeko beharra dugu, eta alduntzea landu behar dugu, eta pertsona erabiltzaile horiek prozesu guztien parte bihurtu behar ditugu. Prozesu horrek ibilbide lauzea du aurretik, eta beste galdera bat ere garrantzitsua da, geure buruari egin behar dioguna, hau da, ze ahots entzuten ditugu? Ahots guztiak, perspektiba guztiak jasotzen ditugu? Segurasko ez. Ez dugu hori egiten. Batzuetan ez borondaterik ez dugulako, baizik eta oroar, normalean, entzute dituzun pertsonak dira, ozen hitz egiten dutenak, parte hartzerako espazio gehiago dituztenak, beren bidea dituztenak, harremanetarako, parte hartzerako, eta ahalegin kontziente bat egin behar da, horrelakoetan, pentsatzeko norengana ez naiz adri iristen, zer nolako ahotsak inkorporatu behar ditut, bai, norbere ahotsa altxatzen dute, ahotsa dutenek, eta espazioak dituztenak, ezta? Bai, parte hartu nahi baduzue, altxa eskua, eta seguru gaude, hor zuek ere aipatu nahiko duzuela zerbait, adi gaude. Zuen ekarpena jasotzeko prest. Edo galderak, edo iradokizunak oharrak. Tira, honez gain, hau da, iritsi nahiko genuke aipatzera, espektatiben kontu hau argitzera iritsi gaitezela. Hori da, benetan nahiko nuke zerbait orain, Hau da, esan dezagun adibidez, zer da gehien kostatu zaizuena altxatzea, zer ezin izan duzu altxatu, prozesu parteatzaileek ez dute eureko funtzionatzen guk diseinatu bezala, eta ez dituzte gure espektatiba guztiak betetzen, beraz imaginatzen dut, une batzuetan, gauzak zailak izango zirela, gidoi aldatu beharko zenutela, segurasko beste nolabait bideratu behar izango zenutela. Guri ez zaigu prozesua bereziki kostatu, laguntza dia izan dugu, lanbiderekin kolaborazioa oso ona izan da, Sarak ere aipatu du, ezta? Oso ona. Eta benetan bikaina, Basterrak ere lagundu digute, pertsona horiek guztiak ikusi ditugunak, parte hartu dutenak, bai? Baina konturatu ginen, benetan, lanbideko teknikariengana joateko ordua iritsi zenean Gasteizera joan behar genuen, eta 50 pertsona biltzea lortu genuen, eta ia soka bat erabili behar izan genuen. Eta pentsatu genuen zerbaitek utzi egin digu, puntu honetara iritsi ahal izateko. Pentsatzen genuen errezagoa izango zela eta askoz gehiago kostatu zitzaigun. Garbi dago, oso ongi funtzionatzen dutela betiko biteko bileratxoak. Sailean egin genuen bilera adibidez oso ongi funtzionatu zuen. Eta beste kontu bat, ez dut ahaztu nahi, lehen aipatu nuen, nik pentsatzen dut, eta harritu nintzen lanbideko jarrera egokia ikusi nuenean, ongi etorri diskurso entzun nuen, Albarok egin zuena, benetan bikaina iruditu zitzaidan, ahal egin duzen jendeak gana iristen, eta iruditu zitzaidan bikaina. Baina kontuan izan behar dugu lanbide dela sistema publiko bat, sistema publikoen artean balioespen gutxiena duena, gaizki tratatzen duguna, baliabide gutxi jasotzen duena, errenta aitortzeko, hau da, dirusarrerak bermatzeko errenta bat zegokionez pertsona bati eman baldin badiote izugarrizko desastrea dela esaten dugu, eta lanbideko pertsona horiei dena leporatzen diegu, berehala lan egin behar izan dute, dirusarrerak bermatzeko errenta bapatia emanatzen hasi behar izan ziren, eta ez diegu uzten beren lana egiten, iruditzen zait, utzi behar diegula beren lana garatzen, bizitzen utzi behar diegu, izugarrizko presioa dute gainean, beste sistema publikoek ez dute horrelakorik, eta noski dirusarrerak bermatzeko errenta banatzearen arduradunak dira, izugarrizko presioa da, eta gure aldetik gure eskerrona. Bai, hori ere esan izan dugu, ez da, prozesu honetan, hau da, zuri gu begia jartzen diegu, aurpegia jartzen diegu, atenditzen ditugu pertsonei, eta haiek ere guri aurpegia jartzen digute, lanbiden gauden pertsonei, ahalik eta hobetoen lan egiten duen pertsonei, ez da, azken batean. Eta nik,
zailtasunak izan dira, bai, barne gestioan, barne kudakutan, nik hori bizi izan dut. Niretzat prozesu eder bat izan da, oso aberasgarria. Eta niretzat erraz joan da, harreman hori, kolaborazio hori, ona izan da, oso ongi ulertu dugu elkar, eta zailtasun bat ikusten dut. Praktikara eramatea, aipatu dizkigute gauza asko. Eta orain zer, galdera hori da, orain zer. Prozesu honetaz hitz egin dugu, baina prozesu hau ez dago itxita niretzat. Itxi da, hasierako parte hartze prozesua, bai, orain tokatzen zaigu ebaluazio bat egitea pertsonekin, gure lan lerro asko berritsi dizkigute, hau da, adibidez, irisgarritasuna hobetzeko gure lan hilde hori, horren garrantzitsua dena, hor sartu da unibertsitatea, hau da, errazteko azkenean pertsonak nor bere berezitasunekin, parte hartu izateko. Eta hor, izugarrizko lan hildoa dugu egiteko, adibidez irakurketa errazaren kontua, esku hartze eredua ere berrikusten ari gara, beste gauza batek ere kezkatu gaitu, zer garrantzitsua den pertsonek sentitu dezatela erreferentziazko pertsona bat dutela lanbiden, konfiantzazko pertsona bat, jakitea pertsona hori nor den, ari kontsultatu alizatea, konfiantzaz eta lagunduak sentitu daitezela prozesu horretan, ezta? Horri ere buelta bat ematen ari gara gu, Hau da, ahalik eta hobekien nola egin hori. Bulegoen diseinua bera ere bai, behar bada informazio gune bat jarri bulegoetan, zalantza badagoenean, edo gutuneko zerbait ulertzen ez dutenean, informazioa eman alizatea, azalpenak ematea, harrera bat egitea, prozesua nolakoa izango den azaltzeko, prozesuan eketsua da, eta batzuetan prozesua administratibo hori pixkat erraztea, simplifikatzea. Beraz, izugarrizko zerrenda dugu hor, lan asko dugu egiteko, eta iruditzen zait, prozesu horretan jarraituko dugula elkarrizketan, elkarrekin eta kolaboraziorako espazio horrekin, hori garrantzitsua izango da guretzat. Nik ala uste dut, iruditzen zait, harreman hori eraikitzen jarraituko dugula. Orain zer, ezta? Hori prozesuarekin lotuta dago, baina zeure buruari galdetzen diozu, eta orain zer, ezta? Horrelako ariketa bat egin ondoren, oso ariketa intensoa da, parte hartze ariketa handi bat, eta politika publikoen eraginkortasuna hobetzeko balioko duena, ezta? Horrek zuen egunerokotasunean ze eragin du? Nahiko nuke horretaz hitz egitea, baina hori baino lehen galdera bat bota nahi digute. Mikrofonoa behar du, besedez. Mikrofonorik pizten ez badu ezin dugu galdera hau itzuli. Las administraciones sois... Herri administrazioak datuen meategi zarete, ustiatu gabeko meategiak. Seguru nago, adibidez, nire intuizioa zen, non-take-up horrek zerikusia du erabiltzen den lengoaiarekin, informazio faltarekin, eta orain erantzunak entzun ditu dalaz, seguru asko hor zer gertatzen da. Lanbidera joaten denean, pertsona batek ikusten duenean, hango langilea pentsatzen du, herrialdetik botako zaituen norbait dela, edo arazoak sortuko dizkizun norbait, ezta? Beraz, hor, iruditzen zait datu hori guztiak baliatu behar dituzuela, benetan behar bazala gauza asko asmatzeko. Sí, sin duda, yo creo que más allá de todo lo cuantitativo que vamos... Iruditzen zait jasotzen ditugun alderdi kuantitatibo horiek garrantzitsua direla, baina nola ez. Alderdi kualitatibo horrek ere asko aberastu gaitzake. Gauza horiek ulertu alizatea benetan oso lagungarri izan daitekela guk ere gauza asko ulertzeko, bai? Ez du planteatu, baina interesgarria da noski baientz. Bai, hau da, eta nirea zer, ez da? Hori da galdetzen duguna batzuetan, eta horrek laguntzen digu benetan ikusten beste erabiltzaile batzuek zer pentsatzen duten, kasu honetan, adibidez, prozesuan parte hartu ez duten, beste erabiltzaile batzuk nola aprobetxatu dezaketen, zerbitzuaren onura hori. Como comentabais, esto ha sido una puerta... Esaten zenuten bezala, hau ate bat da, eta hortik pasatzen edo hori irekitzen jarraitu beharko duzu. Zer hausnarketarekin geldituko zinateke, urrengo urratsa zein izango da, zein izan behar da. Bai, honekin ate bat ireki dugu, egia da, eta hemen adibidez, Bilboko udala, zerbitzu sozialak, hementxe daude kide batzuk.
gauza bera enkargatu digute Bilboko udaleko zerbitzu sozialetarako eta aldundi batek ere bai. Iruditzen zait ate bat ireki dugula eta denbora bat daramagu bultzaka eta azkenean ireki egin dugu. Ireki dugu eta gainera ikusi dugu ez dela ezer gertatzen. Hau da, ez da ezer gertatu, ezer larririk, inork ez du inorrekin muturka bukatu, ez ezer. Beraz horrek funtzionatu dezake, hori ikusi dugu. Guk uste dugu, hau pixkanaka martxan jarriko dela. Hirugarren sektoreak baditu mahai batzuk herri administrazioarekin hitz egiteko, gizarte zibilak, eta noizean behin guk ere hori beharko genuke, hau da, erabiltzaileekin bildu politikei buruz hitz egiteko. Eta bitartekariekin ikusteko nola ari diren bizitzen, kontu horien inguruan. Orain, kuadratu egin behar ditugu gauza hauek, lerrokatuz joan behar dugu, dena aurrera bultzatzeko. EAPNek ere balioa irabazi du, hau da, herri administrazioak hobeto baloratzen du EAPN prozesuaren ondoren. Hori nire impresioa, baina iruditzen zait, bai, hirugarren sektore gisa ere asko irabazi dugula. Tenemos, por favor, Sergio. Primero teníamos a Alfonso, que había pedido aquí. Bai, hemen galdera bat dugu eta hemen beste bat. Por complementar un poquito y recogiendo también lo que nos comentaba Borja. Bai, Borjak aipatu dugu. Iruditzen zait, bide hau hortxe dugula, bide hori baliatzen erabili behar dugu eta ikastean. Bide hori, bestalde, gutxienez gure sailetik nola ikusten dugu guk insistitu dut, hau da, hau ez da dila izan anekdota hutsa, ez da? Iruditzen zait beste prozesu bat ere buruan dugula dagoeneko, ez da? Ikusteko da publiko zabalago batekin, lanbideko erabiltzaile zaratago, behar bada, gai jakin baten inguruan. Ez da dila hori bakarrik izan, ez da dila pasarte huts bat izan. Guk hartu geure egin genuen egin behar bat, eta bar. Egia esan, niri hasieran ez zidan beldurrik eman. Bertigo pixkat behar bada, bai, hau da, hori... Horretara irekitzea geure burua, ez da, kritikaren aurrean geure burua jartzea, iritzi zuzena entzutea, eta hirugarren sektorea tarteko izatea aldaketa kualitatibo bat izan da. Eta hor, lehendakari ordeak planteamendua hortxe utzi zidan, eta tira, bai, baloratu egin behar dugu. Batez ere, balioetxi behar dugu, hor, hirugarren sektorea txertatu izana politika publikoen diseinu horretan, ez da, guk hasiera batean ere bagenuen konfiantza beraiengan, noski, baina egia da prozesu honetan benetan kolaboratzaile bihurtu garela, benetako kolaboratzaile garrantzitsua da, nork bere papera aurkitu du eta ikusi dugu eta ikusiko dugu nola elkarrekin lan egin, herri administrazioekin, eta nola lan egin herri administrazioetatik hirugarren sektorearekin. Ark zer nolako papera duen, ikustea zer nolako garrantzia duen, sarak esaten zuen bezala, ikuste azken batean ere bai, pertsonak nor diren, ezagutzea haien sufrimendua, haien benetako egoera, eta politika publikoen diseinuan azken batean kontuan izan behar dugu zuzenbidea, kontuan hartu behar ditugu hainbat eta hainbat aspektu, baina kontuan hartu behar dugu ere bai, sufrimenduaren pertzepzioa, pertsonen sufrimenduarena. Hori ere garrantzitsua da, eta egia da, esan beharra dago, benetan, sailaren asmoa da, pixkanaka alden neurrian hori prozesuetan sartzen joatea. Prozesuak motelak dira, eta komplexua dira, baina horra ari gara. Ez da dila hau, anekdota hutsean gelditu baizik, eta hau, ikuspegi hau, txertatzen joan gaitezela. Bai, hitza emango diogu, baina bai, erantzun Sara. Bai, Alfonso aipatzen duen hori buruz, hauxe esan nahiko nuke, egia da, aurrez aurre ezagutzea sufrimendua, edo egoera batek pertsona bati sortzen dion antsietatea ezagutzea zuzenean importantea da. Aldi berean eta topaketa bat hobetan benetan ikusi dut zaurgarritasun hori zer nolakoa den eta pertsona horien indarguneak ere benetan zuzenean ezagutu ditut. Pentsatu du batzuetan emakume honek azelako bizitza izan duen eta azelako indarra duen, azelako energia duen, azelako motivazioa duen edo beste gizon baten kasuan, ikusten du zer nolako historia duen atzean eta azelako gaitasuna duen bere burua, bere ideiak azaltzeko, laburtzeko, hori ere balioan jarri nahi dut, adierazi nahi dut. Iruditzen zait, bide hau,
hau da, guri modu egoista batean hau interesatzen zaigu, ongi datorkigu, proposamen doituagoak egingo ditugulako, asmatu egingo gure lanean. Zalantzarik ez dago, baina gainera, nik uste dut ahalduntze prozesu bat dela, pertsonen ahalduntzea bultzatzeko balio duela, hori beretzako, haientzako ona da, baina askoz ere, potentzial hori askoz ere gehiago ikusi behar dugula, oraindik mendik aurrerantzean, eta balio erantzi bat izango dela. De Caritas Gipuzkoa. Sergio naiz, Gipuzkoako Caritasetik nator, batez ere Sarari galdetu nahi diot. Zuk eduki duzu esperientzia udal alorrean, zerbitzu sozialetako sailetan, nola gelditzen da udalekin kolaborazio hau lege berriarekin itinerarioak, ibilbideak partekatzeko, egoera jakin batzuk, bereziki konplexuak direnean, tarteko direnean adibidez, elementu jakin batzuk, ez da, adibidez, suspensioak eragozteko kasuak daudenean, adingabeko dituzten familien kasuan, hau dena, nola gelditzen da lege berria horrekin. Bai, iruditzen zait gaur egunean zehar asko aipatuko dugula, hori bereziki arratsaldean, hau da, zer nolako lanildoa ari garen bultzatzen. Tira, alde batetik ari gara berrikusten lanbideren eskuartze eredua, hau da, pertsonei lagun egiteko zerbitzua izan behar dugu, harrera egitekoa, diagnostiko egokia egin behar dugu, haien beharren inguruan, eta aldi berean, gaitasuna izan behar dugu, ibilbide mota desberdinetan lan egiteko, lanbidetik hasita, hau da, pertsona guztiekin ez dugu gauza bera egingo, pertsona batzuek laguntza puntuala beharko dute, beste batzuk akonpainamendua handiagoa beharko dute, beste batzuk akonpainamendua eta kolaborazioa beharko dute beste sistema batzuekin, zerbitzu sozialekin, osasungintzarekin, hezkuntzarekin, tabar. Orduan, bide horretan, baditugu kolaboraziorako akordioak indarrean, dagoeneko badaude, baina guk lan egin nahi dugu aurrerantzean behetik gorantz. Gero aipatuko dugu arratsaldean, baina horrela diseinatu nahi dugu gure lana, esperimentatu nahi ditugu ibilbide misto horiek, konplexua dira, hau da, pertsona referenteak ditugunean, hainbat sistemetan aldi berean, nola jarri pertsona erdigunean eta modu koordinatuan lan egin, ordu partekatuan, kasuetan, hau da, noraino iristen da bat, noraino iristen da bestea, hor, konplexua da egoera. Eta hor, erabaki dugu, ez dugula eredua definitu behar goitik beheraino. Egin behar duguna da, hitzitik, planteatuko dugu esparru orokor bat lanerako, eta hor, eraikiz joango gara, elkarrekin, kolaborazioaren bitarte, nola lan egin gure lanerako eredua. Eta esperimentatu egingo dugu, hori da garrantzitsua, proiektu pilotuak jarri nahi ditugu martxan, hainbat formatan, eta ibilbide mixtoetan eta partekatuetan akonpainamendua emateko, hainbat esperimentu jarri nahi ditugu martxan. Gehiago tardatuko dugu, 2 urte beharko ditugu ondorioak ateratzeko, baina benetan, iruditzen zaigu horri esker, lan on bat egingo dugula, lankidetza horri esker. Amaitzeko, azken galdera bat entzungo dugu, denborari gabe gelditzen ari gara eta, eskerrik asko. Bai, asko ari naiz gozatzen, faktore bat erantzi nahi dut, besterik ez. Valentziatik natorni eta gaur egunan garai politiko jakin batzu bizi ditugu, eta zilegitasunak entzen zaie etengabe politika hauei. Twitterren, politikaren garaian bizi gara, eta hor, gauza bi bakarri daude. Hau da, iritsi ez garen pertsona dago hor, adibidez, diru-sarrerak bermatzeko errentari jasotzen ez duen pertsona, ez dut esaten hori ez denik agertu behar komunikabideetan, esaten da porrot egiten du, sistemak ez du lortzen ez zer, eta bestalde, iruzurra besterik ez da aipatzen. Hau da, behar ez duen pertsonari, hau eman zaio, eta bar. Ez da besterik erakusten. Ez dakit, pentsatu alduzue horren gainean zerbait, hau da, zilegitasun soziala eta zilegitasun politikoa, ez da, bestela Italia bezala bukatuko dugu, hau da, lehen iragarpena hori da, gauza guztiak bertan bera utziko dituztela, ez da? Sí, yo sí que hay una cuestión que quiero decir en relación a eso, a veces... Bai, Josebari entzun nion, batzuetan esate zuen frikia zela honei buruz hitz egitea, baina diskurso sozial bat ari da nagusitzen, Italian zer ari da gertatzen, eta Suedian ere bai, ez da? Leku horietan guztietan, zergatik ari da gertatzen? Ez gara ari aurre egiten diskurso jakin batzuei, eta hori oso garrantzitsua da. Hau da, ez dut esaten elkar jo behar dugunik, baina gizartean, komunikabideetan,
Eta oro har, funtzionamenduan, gizartean, diskurso inklusiboagoa jarri behar ditugu agerian. Bestelako diskursoak egi bihurtzen dira, eta gehiengoak ematen dizkiete batzuei. Eta adibidez, Podemosek esaten zigun, zerua hartu egin behar da. Ez, nik uste dut horrez dela ezer irabazten. Egunez egun gauzak egiten eta eraikitzen bakarrik irabazten dugu zerbait. Iruditzen zait, beti hasten diru-sarrerak bermatzeko errentari buruz eta berritze prozesuak aipatzen direnean, beti iruzurra aipatzen da. Eta iruditzen zait horri ez diogula aurre egiten nahikoa indarrekin. Keinuak egiten ditugu, baina iruditzen zait ez dugula sozialki diskurso edo errelato nahikoa indartsu bat egiten errealitate jakin batzuen inguruan. Eta batzuetan badaude diskursoak eta errelatuak interes zehatzekin lotuta daudenak eta interes jakin batzuekin lotuak daudena gainenak. Joan den egunean, Milas kazetaria oso ironikoa da, eta esaten zuen, kapitalismoak beti hau egiten du. Botereak lortzen du, gehien irabazten dutenek, gehien irabazten jarraitu dezatela. Eta iruditzen zait, errelatu hori nagusi egiten dela, ezta? Eta ez dugu hor eztabaidarik nahi, eta askok eskatzen hau horrek. Bai, niri iruditzen zait, benetan, hor, inolako konplexurik gabe, esan nahi izaten dela, zuzenbidezko prestazioak eta sistemak, eta estaldurak eta babes sistema horiek zalantzan jarri nahi direla inolako konplexurik gabe. Eta gainera iruditzen zait, geure burua ez dugula saltzen behar bezala. Iruditzen zait, gauza hauek badituztela balio sozialak, balore positiboa dutela. Lan egiten da zerbitzu sozialetan, adibidez, diru-sarrera bermatzeko errentaren alorrean, eta garantien alorrean, baina ez gara gai, benetan hori komunikatzeko. Eta gure gizartea titularretan mugitzen da gaur egun, ez da? Eta mezu txiki batek berehala desmuntatzen dizuzuk, txingurri bat ezala urteetan egin duzun lana. Beraz, marketing pixkat beharko genuke. Bai, iruditzen zait argudio hori, aurreko maiko azkon gogoetarekin konektatuta dagoela, ezta? Hau da, benetan nola implikatu dezakegu gizartea, nola sozializatu dezakegu, ez bakarrik emaitza, baizik eta bizipenak, esperientziak, ahotsak, topaketak, ezta? Eta hori gainera hori egiterakoan, eta zuek ere prozesu honetan hori egin duzue, inolako tapakiri gabe, hau da, xehetasun guztiak entzun da, ahots horien xehetasun guztiak geure ganatuta. Normalean ahots horiek ez bai daude hor eskuragarri. Oso interesgarria da, esperientzia hau, benetan seguru gaude ikasgai horiek ere oso interesgarriak izango zirela, ikusiko dugu nola inkorporatzen eta txertatzen diren prozesu honetan eta beste batzuetan. Jarraituko dugu horri buruz hizketan, orain atsedenaldi txiki bat egingo dugu, indarrak hartzeko, kafe bat hartuko dugu, berehala esango dizuegun non emango dizuegun kafea, txalo bat! Ha quedado bien, ¿no, Pilar? Creo que sí, ¿no? Sí. ¿Cómodos? Sí, Sí, muy bien.